Egun on deizuela ikusentzule guztioi, Gernikako Santanape pilotaleku dotore honetara hurbildu gara, igande goiza izanik, atzo Barakaldon izan ginen, eta gaur Gernikan gara, gaur ere jaialdi politaskoa eskaini asmoz badakizu Euskal Herritik mundura hanpo txapelketa martxan duela, Euskadiko Euskal Pilota Federazioak, izan ere urriaren 15 hasi eta 24 bitarte munduko txapelketa jokatuko da Argentinan eta Uruguain ere bai, zestapuntaren kasuan, eta ara begira prestakuntza torneo bat abian du federazioak eta finalerdien txanda izango dugu gaur goiz eta arratsalde. Goizean esan bezala Gernikan izango gara eta arratsaldean Zeanurin, eta gaur goizean begira ze lagun bikaina gonbidatu dugun guregana. Iraitz Olaetxea, kaixo egunon. Bai, egunon. Bueno, hautatzaile zaitugu, mutilen kasuan, gaur mutiletan 2 partida izango ditugu, gaur goizean, banaka eta binaka, baina lehenengo neskak ere bai, eta haze partida Erasun eta Arrizabalaga aurrez aurre. Bai, ez, partida hasiera baten, partida handi bat, bueno, hor punta-puntan nik usten dituen 2 pelotari, eta, bueno, nik usteten partidu irekia dela, igualen, bueno, olatzen, ikuste jokamolde honetan oso ondo moldatzen dela, eta bueno, tanto amaitzeko eta erraztasun hori dauka, eta igual pixkaten favorituago izango da, baina garbi dago, bueno, Erasuni irabazi egin behar zaiola, eta partidu gorra ikusteko aukera dagoela uste dut. Dudari gabe, gogorra, Erasune berak ere Plaza Andreak saio irabazi zuen, lauterdian, Bilboko Lanparantza pelotaleguan jokatu zen txapelketan, bata artistagoa dela esango nuke, baina beste harria bezain gogorra, Erasun familia osoa bezala, eta oso partida irekia, eta hemen Iraitz legeak nazioarteko pelota federazioak markatzen ditu, munduko txapelketan behintzat, eta prestakuntza torneo bat denez, 2 joko 10 ezta? Hori da, 10 2 joku, eta gero, bueno, horren empate bat emango baliz, 5 azken joku hortan, baina erabaki horra izango nitzekena. Hala da bai, hasi da partidua, hasi da jaialdia, eta Olatz Arrizabalak sakez eraman nahi izan du Erasunek ezkerrarekin, baina eramatearekin konformez, kendu ere egin nahi gozuen, eta zeruetara edo saretara bidali du pelota, behira horrolatzek nola hartu duen pelota, bat eta huts Bizkaitarra aurretik. Iraitz gaur egun dotorea du pelotak, jaialdia Gernikan, arratsaldean Zeanurin, eta buruz-buruko finala ere bai, zuk gertukoa izan duzu beti, Iñaki Artola, Dario ere zautuko duzu, partida irekia, aurre ikus daiteke? Bai, hasiera baten ala ematen du ez, bi trenen arteko talka izango ala ematen du, ez, 2 pelotari indartsu, eta bueno, ikusiko dugu, ez, zeinek hobeto asmatzen duen, finala beti faktore asko sartzen dira, eta ikusiko dugu, zeinek duen eguna. Hala, xe da bai, momentu horretan eta ordu horretan jokatu behar, eta ea ba. Hemen behintzat, Olatz indartsu hasi da orain ere sake hona atera du, ezker hormara,
Gero ezkerrez pelota zabaldu eta Erasun ez da gara izeldu. Bai, hor ezkerrak imintzat, nik uste hobetona manejatzen duen pelotaria izango la, motxean eta armarrak bilatzen artista da, aurreko partida da ikusteko aukera izan nuen Barakaldon eta gantxoz eta mina handia egin zuen, oso ondo juntzan aurrera eta nik uste horren hobetona moldatzen den aurlarietako bate izango dela erremate hortan. Eta partidu asko dituzte jokatuak lauterdian, iraitz batez ere Olatzek. Begira orain ere sakea ze sake ona, eta hirutik hiru sake zulo berdinera sartu ditu, sakatzen ere asko dakien pelotaria. Bai, nik uste mimoz prestatzen ditu txapleketa guztiak, partidu guztiak eta Olatzeko lako gauzetan akatsu gutxi egiten ditu, sakean eta pixkat bere esku dauden jokaldi horietan gauzek bitziet oso ondo egiten ditula eta gero nabaritu egiten da, partidu egunen gero gauza horiek nabaritu egiten dira normalean. Hauk ere egutegia bete-beteta, orain San Ferminetako tornea jogatzen hasiak dira eta partida mordo bat, iraitz gero kontuan eduki behar da eskuak nola dituzten, fisikoki nola dauden, gauza asko sartzen dira, barruan. Bai, horre puntan da biztan horiek nik usten da, nik uste partida gehiegi eta dena entrenatzeko aukera gutxirekin askotan eta hoizu, esaten nahi gana, egun hontan jokatu behar da, momentua iristen denean eta horre faktore horien artean karga dago, daramaten karga eta iruditzen zait partida askotan hori notatu egiten dela, zein datorren freskoago, zein datorren aurreko egunean, astean beste pare bat partidu jokatuta kasu askotan eta ontatzen da hori. Oraintxe, partidako lehenengo tanto gogorra, ibili egin behar, zabalera, ongi, Itxaso. Ez du nahi aina bildu Olatzek. Lautik, gipareta eta txapapera arriskatu egin du Itxaso Erasunek eta etzaion nahi bezalatera, baina gutxienez lehenengo aldiz kontra tanto honetan egin dio Gipuzkoarrak Bizkaitarrari. Bai, ez nik uste hori behar pixkaten luze ibiltzen saiatu beharko lukela urtze Itxasok, Olatz pixkaten lau inguruan, lautik atzera ibiltzen saiatu beharko luke, bestela, nik uste asko zailduko zaizkoela lanak, Olatz aurrean artista dalako. Bai, partia luzetan ongi moldatu hori da Itxaso eta pixka bat luzatzea komen izaio bai, eta lehen tantoa egin nahi du partidan sartu alizateko, bere pelota atera, baina momentuz lau eta huts atzetik hala ere esan dizuegu, bi jokotara dela eta berdinketarik balego bost tantora jokatuko litzateke hirugarren seta. Sakean Olatz, sake bikaina hau ere, gainean da bai, ez, txapa jodu, bost eta huts eta bostetik hiru okerrezpanago sakez eginak. Bai, mina handia egiten ez, bostetik hiru eta beste bat sake ondorengo ezkerrakin zabaldu den hartan, sakez mina handia egiten momentu Olatz. Pelotak bikainak, iraitz, hauek ere asmatu dute, ematen du neurrian oso pelota egokiak bilatu dituztela modalitate honetan jokatu alizateko. Bai, ez, erabat ados nire, iruditzen zait, askotan pelotariak manejatu behar dula eta ez pelotaria eta kasu honetan hori ikusten da, ez muga hortan dagoela, pelotariak manejatzen du pelota eta aldi berean uzten du erremateak eta abiadura puntu hori izaten eta zentzu hortan uste pelota oso egokia diela. Eta suertearekin berak barkamen askatu du, baina sakeak ahalbidetu dio gero errematerako aukera izatea eta agintzen ari denean bat hoxe gertatzen da, gaizki jota ere txapa gainean eta behira, ikusiko dugu nola jarri den ezkerrez, ia kantxerdian zen pelota Julian Retegi jartzen zen era hortan, iraitz, ezagutu zenuen Julian Retegi pixkat bai. Bai, gerora, askotan irudi asko gerora ikusita eta bai, bere ezkerra hoxe, ez, nik uste denoi geratzen zaigunea botez ezkerroi ondi aipatzen da, ez entrenamentu askotan Julianen ezkerroi aipatzen da bai. Historiko izan zen, Titini irabazizion lauterriko finalura eta han ere ezkerrarekin direnak eta ez direnak egin zituen, beste tanto bat. Laugarrena saketik, ezinean dabilor Itxaso, zazpi eta huts eta lau saketik eginak. Halakoetan erabakiak ere hartu behar izaten dira hitz pixka bat mehatxu egin, aurrera aire bila joanez, ez da erresa, oso zaila da. Bai, uste Olatzen meritua badala batetik eta gero Itxaso behar durixia marra ikusten dut, aurreneko jokoa badi joakio, amarrera izate horrek sartzen du presio hoi, 22 urrutia ikusten da bezala, amarrerako pausoi oso gertu ikusten da atzitizua zenean eta uste dut presio puntu idera egiten ari zaiola.
Baina jokoek albidetzen dute gutxienez, bigarren jokoan utxetik hastea bi pelotariak eta naiz eta zaila izan joko hau irabaztea behintzat konfiantza pixka bat hartzeko eta tanto batzuk egiten dituen Zizurkilgo pelotariak. Hor da, ibili egin behar orain ere kontrakantxatik, bildu pelota, Olatzek aukerakoa deja da txokoan eta gainean hau ere nio asko jokatzen ari da Olatzea agintzen, bukatzen eta 7 hautsa aurretik zoazenean jokaldiak ere erresago ateratzen dira eta etxean ari da gainera, Gernikarra. Bai, oso eroso ikusten da, ez hor ikusten dugu, aurrena ezkerrarekin aurkaria kontrakantxara atera du eta gero txokoan amaitu du, ez, bizkate... Urrutitik egindako dejada zen, iruterritik, Bai, baina Olatz zentzu hortan ikusten panto amaitzen da oso fina dela, hortan da artista eta ikusten du atzeti aurrera jokatzen ari da denbora guztien, itxasok ez du lortu bizkateen, abiaduraz desorekaik sortzea eta zentzu hortan oso eroso. Luze sakea. Baina bigarren aukera bat izango du atzo adibidez zesta-puntako finalak eman genituen, semifinalak barkatu buruz-burukoak eta han pasa falta zen. Hemen bigarren aukera bat badute eta aipatu gabeko kontu bat badegu Iraitz Nazioen Ligan jokatu zuten neska hauek, bai binaka eta bai lauterdian, baina erakustaldi moduan jokatu zuten zoritxarrez, ematen zuen munduko txapelketan sartuko zuten modalitate hau, eta azken orduan kanpoan gelditu da eta oso zoritxarrerako zesta-puntan bai neskak izango dira Argentinan, baina eskuz azkenean ez, pena handia da. Bai, pena izugarria, nik uste, ilusio handia zeukaten, neskak talde guztiak zeukanen ilusio handia, nesketan gaina, lehen Nazioen Ligan oso amaitzan lortu ziren, eta nik uste, guain ere itxaropen handia zegoela, baina, askotan erabaki batzuk ez dira ulertzen erresak, baina jasotzeri besterik ez dago, eta urrengo urteetan, horrelako berriik eman behar ez duen, eta berriro barruan dauden. Halaxe da bai, hala nahi genuke, merezi dute gainera Nazioen Ligan Euskal Selekzioak irabazi zituen, bi txapelak, Espainiaren kontra biak, eta Espainia eta Euskal Selekzioa bazire behintzat, Argentina lehiatzeko moduan, Frantziak ere bere taldea atera halko zuen, baina azkenean ez da halakorik gertatuko pena da, eta 2030ean etxean izango dugu munduko txapelketa antolatzeko ardura, eta ordurako espero ezagun, albiste hobeak eman alizatea. Itxasok lehen tantoa egin du Olatzek kanpora bidali baitu ezker gantxo bat, orain defentsan, ongi Itxaso. Atzera lauterritik, oso ongi ezker hormara. Eraman, aukerako Olatzek. Moztu egin nahi izan du eta txapapera joan zaio, tira, bi tanto egin ditu Iraitz. Bai, eta hauek balio dutan pixkateen partidan sartzeko eta bere joko egiten hasteko, uste dut, oandiken pixkateen puntua falta zaiola Itsasori, menperatzen azkenenen tanto Olatzari da eta uste dut Itsasori falta zaiola. Abiaura puntu hori eta pelota luzeago erabiltzeko asmo hori. Pixka bat partidan sartu gabe dago oraindik, sakean ere ikusi dugu, botea gaizki eragin dio pelotari eta urduri xamar banaka jokatzea gauxe du, babak eltzetik norberak atera behar eta hemen ez dago inoren laguntzarik, sakea da, aprobetxatu behar duen lehenengo pelotaka da, etekinik ateratzen dion Zizurkildarrak. Hortxe da sakean Itxaso. Lauan bote egin, orain bai, bote ona egin du, naiz eta erdira sakatu duen. Olatzek eraman. Erasun, lautik. Gozo, Olatz. Eskubiz jarri da. Itxaso, luze, orain bai. Bi pelotariak peloteoan, barruan ote da hau. Bai, justu baina. Oso ongi bildutako pelota. Olatz ezkerrez, lauterritik, zabaldu. Bikain zabaldutakoa. Bildu Itxasok. Hortxe du, tanto aukatzeko aukera, zer egiten duen. Zabalera eta nio, hau berea du, pelotaka da, inorrek ez bezala jotzen du Zabalera pelota eta Olatzek denbora eskatu du. Partidan sartzen, Zizurkildarra. Nik uste hau izan dela, ez Itxason tanto ohikoa esango dugu ez, pelota luze ibili, abiaurakin ibili, eta gero, jokaldia bota dunen da ikusi da ez, abiaurakin eta ze pelotazoa jodun, eta nik uste hori dela benetako Itxasok eta atera behar duen jokua, eta Olatzek ere ulertu du hori, partidan sartzen nahi dela, eta mozteko garaia zala ez, eta atxeden askatu du. Olatz bere anaiarekin, hoi bezala, eta Itxaso ere bai, bere anaiarekin. Hor dago armailetan jarrita, Jon Erasun, ase hartzeko pelotari hoia, ez dakit, bai konaritu zen, bai noski. Biak anaia dute, aholku emaile,
Eta ikusten ditut pixkat bi pelotariak hankak jarri ezin da iraitz labaintzen edo pixkat ezote direnari, itxaso bintzat nabaritu dut. Bero egin du, azken egun hauetan, sekulako bero egin ditu Euskal Herriko herri guztietan, eta horrek ere eragina izan dezake. Pelota leku barruetan beroa sartuta dago. Eta ea, joko bakoitzean pelotari bakoitzak atxeden bana eskatu dezake, Olatzek agortu du joko honetako atxedena eta ongi eskatutako atxedena izan da. Hirutanto jarraian egin dizkiolako, Itxasok. Sakean, Zizurkildarra. Sake ona da, oso ona. Eraman Olatzek. Bizi-bizi. Beste aukera bat. Txokora. Oso ongi hor ezkerrez bikain aritzen da, Olatz. Orain aukerakoa Bizkaitarrak, barrura. Eraman Itxasok nahiko egin du aukerako Olatzek txokoti txokora jodu eta hortxe aipatzen nuena iraitz pixka bat irristakor dabiltza pelotariak. Bai, eta hor Itxasok aurreti doki du, eskubian hor erristatu dan pelotazo bat eta hortxe galdu da abantaia ez, eta guain ikusi dugu. Bueno, hor aldaketa bat egin hartzun, zabalera abiatuta zeon eta txokoan gehatzen hasi danen, zen izan du gorputza geratu. Eta hankak guztitzera etortzen dira, urarekin, gure garaian Coca-Cola ere erabiltzen genuen, iraitz. Bai, pegatzeko Coca-Cola. Gauza galdatu dira, orduan zapatila azpiak naranja izan behar zuela eta orain ere igual batzuk gala ibiltzen dute, baina... Denetik ikusten dira, ja. Bai. Hortxe dituzue gure babesle nagusiak, Anpo behintzat, txapelketa honetako babesle nagusia, eskerrak eman beharrean gera, nola ez, Berria eta Naizen elkarlanean gabiltza, eta Gernikako udalari ere eskerrak eman jaialdi hau antolatu ahal izategatik. Azken tantoaren bila Olatz, Eraman Itxasok. Moztu, eskubiz jarri da, toki askorik etzuen baina, ezkerrez berriz Olatz, txokoti txokora bikain, eta airez ezin bukatu da lehenengo jokoa, eta ongi merezita garaipena lortu du joko honetan Olatz Arrizabalagak, 10-3, eta bigarren jokorako pixka bat taktika eta estrategia aldatu beharra Itxasok. Iruditzen azken tantoetan pixka bat lortu du bere ekimena hartzea eta tanto batzuk bintzaten ondo lehiatu ditu lehitzen, eta hortik enjun behar duela Itxason partidua. Ez partidun sartuago ikusten dut, eta bueno, aberren beak sakeakin ere min gehiago egiten duen, Olatzek askoz gehiago egin duelako, eta bigarren joko lehiatu bat ikusten dugun. Jon Alberri ere bai, irudietan, esan dugu, ez dela Argentinan izango txapelketari, baina hautatzaileak etorri nahi izan du, bere pelotariei jarraipena egin ahal izateko. Gero lanak zuk izango dituzu iretzu baitzera gizonezkoetan hautatzailea. Bai hori da ez, txapelketa hau aipatzen haitu gehan bezala, zea bat izango da, ez azkenen beste kontuan hartzeko beste erakusleio bat izango da, baina hortik kanpo entrenamentuak egiten ari gea eta ekainean entrenamentuekin jarraituko dugu, eta pixkatoi da, ez, uda iristerako edo horre ekaina meiara uztaierako, pixkaten aurre selekzio bat eginda eukitzea, udan gero oporrak direla eta partida asko ere bai tartean, eta gauza asko diela, eta aurretik egin nahi genuen, gero prestakuntza hon bat egin da juteko ere bai, eta hoxe da asmoa, ekainera maiera arte entramentuekin eta jarraitu, eta gero aurre selekzioi egitea. Eta udatik bueltan, iraila izango dugu, horrazken entramentuak eta urrian Argentinara, ze ilusioa, Euskal Selekzioa munduko txapelketa batean lehenengo aldiz, oso data garrantzitsuak izango dira. Hegazkin oso bat beharko du Euskal Selekzioak, ze pelotari asko izango dira, 3 modalitate, pala, zesta, eskua, hautatzaileak, federazioko ordezkariak, eta hegazkin bete ilusio. Bai, ez nik uste, Euskal pelotantzat gozo handia dela iruditzen zait, urtetako atzetiken jende asko egin du lana, egun hortan horregoteko, eta uste oso eskartutako beharra gaula, horra goazen guztik eta bizitzea goazen guztiak, ez entzortan oso politia eta esango nuke, pelota mundu antzat izatea daukena, hundiena dala ez. Dudari gabe, ikusiko dugu ze emaitza lortzen diren Argentinan, baina momentu hementxo gaude Gernikan, esan dizuegu Euskal Herritik mundura Anpo txapelketako finalerdiak jokoan, goizean Gernikan izango gara, arratsaldean Zeanurin, sakean Olatz Arrizabalaga, Eraman Itxasok, ezkerrez jarri da Olatz.
Kantxaren erdira jodu, oso ongi oraingo honetan, luze. Eraman Olatzek. Aukerako Itxasok. Luze berriz ere. Horixe da egin behar duen jokoa barruan izango da, bai, hor ezkerrez handia ematen dio Iraitz. Bai, ezkerra oso, ikusten dut kantxa erdian ezkerrez oso eroso jartzen da, eta mina handia egiten du. Eta abiadura ematen dio pelotari, Bai, eta gero anguloak ere ondo bilatzen ditu, Eta bai, asko jokatzen ari da Olatz ezkerrez, ze bi pelotaka da jo dituen, eta gero azkenean eskubiz moztutako pelota horrekin, ederki bukatu du tanto hemen ikusiko dugu, nola atzetik aurrera etorri den, txapa gainean bizi moztu du, eta horri esegin dio hankak pixka bat Itsasori, eta bai, irristak hor dabiltza pelotariak, baina ez da itzakia, Olatz gehiago izaten ari da. 10-3 irabazi du lehenengo jokoa, 2-8 aurretik da bigarren honetan. hor uste Itsasok tantontan horreneko 2 pelota zona jo ditu, hor frontisan altura gehiago bilatu, eta urrutiago pixka denbora emanez bere buruai, eta zentzu hortan hortik jun behar duela uste Itsasok, partio honek buelta eman nahi badin badio, hori izango dela bidea berantzako. Lehen pelotaka da Dotore askoa jo du Zabalera, eta dominatuko balu, aginduko balu, bukatzeko ere aukera gehiago. Aire bila joan da orain Olatz, ze ongi zabaldu duen, hor da Itsaso, eraman, Olatzek ere, bere burua saldu du hor Itsasok, txokoti txokora, airez, tanto ikusten ari garena, zabaldu pelota, Itsaso berriz ere defentsan aritu behar, eta tanto azkenean hor pikea edo jodio, txost egin du pilota horrek, eta tanto Itsasorentzat eta ze defentsa, bai biek, baina meritu hondiko tantoa Zizurkilgoak lortu duena. Lehenengo gantxoak de uste oso pelota zaila egitsi dula, eta gero Olatzek ere bai berriro ez. Eta gero hor biak nastuta, ja bizkaten deskoordinatuta, eta hor zuten egiten. Ondo prestatutako neskak Iraitz, hauek ere, erota lehiakortasun gehiago, eta hor ikusi da, Itsaso nola heldu den pelota horretara, eta bere burua lurrera bota gabe, nola eraman duen pelota hori. Eta fisikoki ere, beti gora datoz. Bai, nik uste, azken urtetan ere asko ikusten dela ez, hemen abiadurak agintzen du azkenean, eta abiadura puntu bat igotzeko, prestakuntzan de solto handi bat eman behar dela iruditzen zait, eta hori notatzen da, beste kiroletan notatzen da, eta pelotan ere hori azken urtetan asko eman da. Eta hau denak, bere prestatzaile fisikoekin, bere taldetxoekin. Profesionalizatzen hauek ere, pixkana, behar den bezala. Begira orain Zabalera ze ongi jo duen, eraman Olatzek ordu aukerako eskubiz jarri da, bi pareta, hor da Olatz, Zabalera, eta justu paraleloki oso ongi jo du pelota hori, baina arrastoaren gainean egin du pumpa pelota horrek, eta bina marka gailuan. Jon Erasun aginduak ematen Itsasori hor ikusi dugu, justu izan da, baina hotsa garbi atera du, Hola, ematen du barruan izan dela, baina guk hotsa nabarmen entzun dugu, baliteke hor zuloren bat edo egotea, edo Tolosako behoti barren gertatzen da askotan Iraitz, Bai, badira frontoiak, bai horren, nik uste azkenen lurra aldatu egiten da, asfalto aldatu egiten da, eta hor gueko txobat egoten dana, eta hori pasatzen da, atanon ere pasatzen da, horko eskorrak ere egon izan dira, eta bai frontoi askotan daude olako zaugarriak bai. Epaileak behintzat garbi adierazi du txarra izan dela, eta hori da estimatzeko. Ona edo txarra izan, azkar erabakia. Barrura Itsasok, eraman Olatzek. Atzera, luze orain, Lauterriko marra bilatuz. Zabaldu Olatzek, barruan da. Berriz ere ezkerrez jarri behar, txokora oraingo honetan, eraman Itsasok, atzera, airez jo behar, eta txapapera. Lehenengo jokoarekin alderatuta beste ikuskizun bat ikusten ari gera Iraitz. Bai, horre Olatz atzetik aitu behar izan du hasieran, eta nik uste horre gehiago kostatzen ari zaiola, alare ezkerrarekin oso fin ikusten dut, baina ere bostetiken oso ondo zabaldu du, eta gero Itsaso, bai, hor desplazatzen danean eta hankak ezin jarriz ikusten da, ez? Eskubin ere kontrakantxan hemen bi aldiz juntzaio hanka, eta hor, beldur pixka batekin. 3 eta bigorri, Gernikarra aurretik, magina bat kilometro egingo dituzte astean zehar eta hilabatean zehar pelotari hauek entrenatzeko, partidua jokatzeko, han eta hemen baita biltza jokatzen, eta tartean
etxean jokatzea ere estimatzekoa izango da, eta gaur takoak jarri eta frontoira etortzeko moduan izan da Olatz. Gernikak beti egiten baitu apostu pelotaren alde, zestapuntan badakizue, olatua hemen abiatu zela Winter Seriesarekin urriko azken astelenean hasi eta ze txapelketa jokatzen den, eta eskuz aritzeko ere frontoi dotore askoa hemen. Santana Pe pilotalekua daukatena. Frontoiak badira eta pelotariak ere bai. Hala ere mutilei begiratuta Iraitz profesionaletan bizkaitar gutxi dago momentu honetan behintzat. Lehen gehiago ziren eta bueno, boladak izaten dira eta Aitor Elordi hor dago. Morga Etxeberria ere bai, baina ez dakit zenbat gehiago izango diren. Gehiago ez dakit, batematiboa laztuko dut, baina momentu honetan behintzat bolada nahiko txarrean. Bai, aipatu duzu bezala boladak izaten dira askotan eta bueno, beti saiatzea erantzuna bilatzen, baina ez da askotan lana ondo eginda ere askotan, bueno, hor gora iristeko faktore asko sartzen dira eta suertea ere horietako bada eta iritsi zait momentu honetan, bueno, Bizkaiak ez duela azken urtean suertea hondirik izan, baina bueno, Garrauni txapelketa kontuan hartzen badegu, bantxe 22 urte azpikotan, bi txapelak bai binaka eta bai banaka beraienak izan dira eta bueno, bada pixkaten panorama erakusten duena eta uste dut hor badatoztela, gazteak ere fuerte datoztela eta izango diala. Nesketan adibidez, indartxonak Bizkaiak izango ditu, Olatz Arrizabalaga, Enara Gaminde, Mai Aldai, pelotari oso onak dituzte. Bai, nik uste horre puntan dabiztena, txapelketa guztietan hor finaletan ez bada hor dabiltzena gehienak gipuzkoarrak diela eta horra ipatutezun 3 izen horiek bintzat, Naparrekin batera eta zeaken Gipuzkoarekin batera uste dut horiek izango diala referentzi nagusiak bai. Eta hemen bien bitartean sakean asko asmatzen, ze ondo joaten den Iraitz. Zu ere olaxe joaten zinen, zu ikeragarri sakatzen zenuen egia da, potea oso ondo egiten zenuen atzetik aurrera eta hemen Olatzek ere azken bisaketan horixe egin du. Atzetik aurrera botearekin gorputza eraman eta azpi-azpitik bizi ze ondo sakatu duen. Ba, ikusten dugu Olatz teknikoki uste oso fina dala eta gauza horiek asko zaintzen ditula eta ikusi ja bian jotzen du pelota, ez beste askorentzat bueno, botean nun egin eta zenbat aurreratzezean asko esan nahi du eta Olatzeko oso ondo egiten du, ez. Ja, arroterdi irabazten du eta hor aurretik gai balin bazea mugimenduak ondo koordinatzeko bi aurre asko handiago ematen diozu, ez. Gainera begira, lehen Zabalegotik sakatzen ari zen, orain kantxaren erdira joan da eta zuk esan dezuna, detaileak nola zaintzen dituen. Bai, uste oso fina dela zentzu hortan, ez. Bakit gaina asko entrenatzen dula eta bueno, ikusi bestik ez dago beroketak eta nola egiten ditun eta horre bueno, uste emakume mundu honetan beak pixkaten sortzen duela prestaguntzai ematen dion garrantzia eta guztioi. Eraman Itsasok, aurre ze pelota eraman duen Olatzek. Zabaldu, barruan. Ze ondo neurtzen dituen marrak, behitik jotako izan da, azpitik, kantxarretik, arriskutsua izaten da, kanpora joateko pelota, baina ze ondo neurtzen dituen marrak. Bai, oso kolpe zaila zan, ez, kantxardian betik eta gaina zabaltzea lortu duen ikusiko dugu, horren, erdi-erdian zegoen iaia eta ze ondo egin dituen gauzak, ez. Teknikoki uste dut oso zaila dela kolpei. Alaxe da bai, aurreko 3 tantoak sakez lortu ditu, orain berriz pelotakada eder batekin eta bina joan dira, baina berriz ere markailuan ies egin da. Bizkaitarra eta 3 tantora besterik ez du garaipena eta finalerako txartela. Hurrengo astean izango ditugu finalak, Euskal Herritik mundura hanpo txapelketako finalak, Larunbat arratsaldean Sopelan izango gara palako finalak eskaintzeko eta ETB baten zuzenean ikusiel izango dituzue gainera. Igande goizean eskuzkoen txanda izango da Zumarragako beloki pelotalekuan, horiek ere ETB bat on katean eskainiko dizkizuegu eta arratsaldez, igande arratsaldez, zestako finalak Elburgon, Araban izango dira eta bertan izango gera. 2 tanto besterik ez ditu falta Zumarragarako sailkapena lortzeko, Olatz Arrizabalaga ez dakit joko honetan sakez zenbat eginak izango dituen, baina 4 edo 5 bai Iraitz eta aurreko jokuan ere bai eta batez ere sakeari etekin handia ateratzen ari zaio.
Bai, ez ikuste balen badu itxasok bere sakei heltzeko arazo handiak ditu eta hor asko zarrexago kentzen dio Olatzek, baino Olatzek ikuste du mina handia egiten dela. Tanto ez balen bade urrungo pelotazo oso aurrean hartzen du eta hor erraiz bukatzen dio tantoa. Orain berriz botea aurrera xamar joan zaio, alare sake ona, eta txapara joan da, baina ze errematea, Jokin Altuna berak sinatzeko modukoa. Hor goitibera konfiantza handia dauka bere buruarekin, eta ze errematea. Bai, errematea gauzak oso ondo inditu hor da aurre xamar gehatu da, igual hankageldi xamarren jo behar izan du, baina ikusi ze dotore bihurritu duen, eta bueno, txapa junda, baina bueno, nik uste oso ondo egindako errematea zala, eta bueno, horreken konfiantza emango jola hemendik aurrera ere. Beti da erresagoa, iraitz irabazten zoazenean eta halako erremateak egitera ausartzea behintzat. Ausartzea erresa da, baino egitea ez, eta Olatzek erakutsi du badakila horretan ere. Itxaso sakean, oraintxe egin beharra dauka kale edo bale. Sake ona da. Eraman Olatzek. Berez ere ezkerrez. Lautik. Goitibera moztu nahi, ez du asmatu, zabaldu Olatzek eta ezin eraman itxasok hor pelotaren abiadura baliatuta, zabalean deja da. Oso egoki egin du Olatzek eta 9 eta 3 aurretik markailuan tanto bat besterik ez du falta garaipena lortzeko. Eta berriz ere hankak bustitzen eta zergatik pixka bat irristakor dabiltzalako bi pelotariak eta hori probatu duenak bakarrik daki iraitze deserosoa den irristakor xamarri biltzea, gorputza ezin jarririk eta oso deserosoa izaten da. Bai, azkenean eskuakin jotzen du, baina hankak ondo jarritaz balen badaude jai dago ez, gorputu guzti indarra horti dator, aurrena hankak ondo bermatzetiken eta horiek ondo jarritaz badaude ezin da pelotari jo. Azken datuaren bila Olatz, hau ere sake ona da ba. Ezker homan sartu aurretik, erantzun, ezkerrez jarri da Olatz, zabaldu. Bildu itxasok, ondo, saiatu beharra dauka oraindik ere. Eskubiz, oso ongi. Txokoti txokora nahi zuen irten egin zaio pelota, ederki bildu du, defentsan airez. Eta hor bukatzen saiatu da tantoa dejada batekin, baina ez du asmatu. Eta lehenengo jokoa bezala bigarrena ere, 10 eta 3 bukatu da. Finalean izango da barka Olatz Arrizabalaga, urrengo igandean Zumarraga pilotalekuan, eta irabazi bakarrik ez, eroso irabazi du iraitz gorputzari behartu izugarririk eman gabe. Bai, nik uste, itxasok ez duela bere eguna izan, baina aldi beren Olatzek gauzek oso ondo egin ditula, ikusi dugu sakeakin mina handia egiten, sakerramatean ere oso fin, eta zentzortan nera bate merezitako garaipena izan da, eta finalerako ondo irabazita, ez? Olatz, zorionak. Eskerrik asko bai. 10 eta 3, favorito zinen, baina uste baino errezago agian, ez? Bai, markagailu hori begira bai, egizea bero saketi bemin indot. Partidu zer gehiago izenaz, baina sentsazioak ez dizen 10-10 bat. Sentsazioak ez da iten oso eroso topaukantzan, urten diz gauzek, baina ez da sentsazioak ez diz guztizonak. Bero egiten du Olatz eta gero irristakor xamar ere sumatu zaituztegu, ezta? Pixka bat labainduta dago lurra. Bai, horrek eragin handi zeukiko gan, ez? Nik uste dut itxaso da neu oso ez eroso ongarela kantxan. Saketik hasite beha, ezin ondo hartu, hankak ezin lurrin jarri da pelotan ondo ez bazu jarten hankak, bakigu zepazten den, da ezin pelotiri ondo jo. Orden egizea gauza batzuk urten dizela, baina, eta partiduk irabazin behar dizela, ez? Nahiz eta ez eroso jolastu, orden posik finalerako txartelakin. Finalerako sailkapena lortu duzu, Zumarragan izango zera hurrengo igandean, baina Argentinan ez. Pena izugarria daukagu, Olatz. Bai, batez be, pena, Bilbon nik uste dut maila oso emon genula, erakustaldi politxe emon genula, erakutsi genula emakume pelotan be ibilten garela eta maila honian, ez? Eta nik uste dut erakusleio oso polit bat izen zelan Bilboko Nazioen Liga, eta sorpresa eta pena handiz ez. Azkenien aurrera pauso bat pentsetan genuen emon genula Bilboko partiduekin, txapelketa horreaz, eta ingoan ez eskoa ez hauzkue. Borrokatzen saiatuko, Euskadiko Federazioa horretan lanien ibiliko dela, ze
emakumeen pelotan alde kestuan lan egiten dabela, eta ia, oingo mundialean badakit ez garela egongo, eskupilota modalidadien, baina ia hurrengoan suerti dekogun eta behintzen medaillerorako ia kontutan hartzen dan guria. Torriko dira aukera Olatz, seguru baietz, eskerrik asko. Bai, seguri. Bueno, hortxe Olatzen hitzak, irabazlea, eta bien bitartean, atxen txiki bat hartuko dugu, beroketa lanetan ari baizezkigu, batetik Joanes Zestau, bestetik Eki Irribarria, partidu oso politia daukagu aurretik, berehala itzuliko era, orain arte.
ahí a 6 puntos. Ahí le subo un poco el vídeo, ¿eh? Ahí, a 5, ayer sube así a 6 puntos.
Jon. Hauen dios, nehitzea gomenio. Bueno, hementxe jarraitzen dugu Gernikako Santanape pilotalekuan, kontu batzuk egin ditugu batekin eta bestearekin, eta berez ere gure lekura bueltatu gera. Iraitz, orain zure terrenoan sartzen gera, gizonezkoen hautatzaile zaitugulako, Eki Irribarriak gorriz, Joanes Zestau, elastiko berdearekin, nik aspaldi ez dut asko jarraitu bi pelotanin ibilbidea, baliteke Irribarria pixka bat favorito izatea edo ez, Iraitz? Bai, bueno, nik uste favorito izango dala pixkat, aurreko urteetan erakutsi duenagatik, ez? Ja buruz buru, bueno, afizionatu mailan erreferentze nagusitako bada, bai, txapelketa ezberdinetan buruz buruketan finalak eta txapelak atera ditu. Baina, bueno, Joanes uste beti gora datorren pelotablea dela, gaztea, sasoi izugarriakin eta oso ondo egiten nahi dana gauzek buruz buru. Eta, bueno, ligaskan bi partida handi egin zituen eta gaur ere uste dut irabazi nahi duenak oso ondo beharko ditula gauzak. Halaxe da bai, nesketan jokatu den bezala, hemen ere bi joko 10-era, berdinketarik balego 5-era, eta lehenengo finalerdia hauxe izango da, bi gipuzkoarren artean, arratsaldean berriz, bi bizkaitar izango ditugu, Karregal eta Uriarte, ezta? Hori da, baina txaldean bi bizkaitar sartu dira, horre, bueno, Einaut Deizeaga zegoen bestea tartean egon zitekena, baina, bueno, lesioekin eta arazotan dabil, eta orduan aberrian sartu da bai. Hasi da partida, sake ona, eta eskuan sartu du Joanesek, baina oso kanpora joan zaio. Eki Irribarriak puskatzen duen pelotari horietakoa da, orain gainera pelotak berri xamarrak egongo dira Iraitz eta sakea oso garrantzitsua izan daiteke. Bai, ez, pelota berri hauekin sakek abiaura handi hartzen du eta horren pareten bizkaten hartu arte bizka paretin nola ateratzean asmatzen badu, nik uste min egin dezakela. Biek esakatzaile ona diela esango nuke eta horre ere egongo buruz buruko betiko puntu garrantzitsu bat. Hau, garbi xamar ateratzaio, oso ongi Joanes. Nautik, Eki, nauterritik. Botez jarri da Joanes. Ederki gozatu du pelota. Agintzen hasteko aukera, adunako pelotariak, oso ongi sartu du ezker horman. Eraman Eki Irribarria. Hau ere, bikain bideratutako pelota. Aurrera doain adunakoa, goleaz, ez du bat ere asmatu. Eta honek gozatu du eta buruz gain pelotaka da bikaina hemen, batek pixko bat bere burua saltzen duenean besteak ez du barkatzen. Bai, hor da arriskutsuaekin ikuste reskubiakin atzetik aurrera hartzen badu, oso urruti jartzen duela pelota eta hemen ikusi du boleak ez du asmatu. Joanesek, tanto ona egiten ari zen aurretiken, baina gero beak eukidunen ez du asmatu eta horre gero aurrean hartu ezkio buruz buru, gauzak asko zailtzen dira. Joanes Zestau Iraitz ibilia dut, nik urte askotan bere monitoreari izan naiz, handoainen, eta harrituta nago ze salto eman duen, baina benetan harrituta, enuen uste hainbesteko salto emango zuenik, ze oso gaztea da, eta atzelari ibiltzen zen,
eta berak beti esan eta esan nik aurretik jogatu nahi dut, aurretik jogatu nahi dut, eta begira, noraino iritsi den eta noraino heldu daiteken oraindik ere, Dudai gabe, ez, azken urtean pauso handiak eman ditu, duai handiak dituen pelotaria da, sasoi izugarria duela hankaz eta ikustekoa da nola ibiltzen den kantxan, eta gero bi beso luzeekin pelota urruti jartzen du, eta aurran ere ondo moldatzen da, egia da, hor faltatzaiola esan genuen, pausotxo bat egin behar duela, hor tanto amaitzeko puntu horretan, eta beste guztia daukalako esango nuke ez, eta ikusten nahi gehan bezala, buruz buru eroso sentitzen da. Lehenengo tanto egin du, izan ere oso gora zeruetara joan zaio pelotakada hori Eki Irribarriari. Joanes gaztea da, baina Eki ere bai, oso gaztea. Eta hortxe, sakeari ze etekin ateratzen dian adunakoa. Sake ona da, eraman Irribarriak, botez. Ongi harrotu du pelota. Ez du eskuan sartu eta txapara joan zaio. Indarra eman nahi zion horrezkerrarekin eta postura ona du, baina ez du eskuan sartu. Baina hemen ondo gozatzen ari da horre, zestau pelota, ezkerromara ondo sartzen pelota gainera. Bai, hor beti gauzak zailtzen dira ez, baretetik nola ateratzen den, eta naizta, ez izan agian tanto egiteko pelotazoa hor jarri ezkero aurkariantzat beti dago zailtasuna, eta hor zintzilik eta gaina paretara erantzita oso goki jarri du bai. Gaitzu hautatzailea zara, txapelketa honek balioko du filtro bat egiteko, baina ez du zertan irabazleak joan behar Argentinara, ez da, hau beste txapelketa bat gehiago bezala da. Bai, hori da, niko hasieratik azpimarratzen saiatu geha, erakus lehio bat izan nahi zula txapelketa gehiago, hautaketako kriterio nagusi bat baino, eta zentzu horretan, entrenatzen nahi geha momentu honetan, eta gero entrenatzen jarraituko dugu txapelketa bukatutakon, eta esaten nahi ganaz bai izango da, bere garrantzia izango du, entrenamentu guztiek bezala, baina ez da izango, erabaki horra izango da. Pelotarien lana izango da, zuri kontua galik eta zailen jartzea eta konpromiso latza zuretzago. Bai, uste gauz, alde ere ikitxusien, daukaguna hori dela, ez, fiskate. Ez ezko esan beharra pelotari batzutan jakin da momentu hontanko zeak hartu eta hemendik bilabetean nola egon daitezken kontutan hartu gabe ez, eta horretik ustez erabakik zailak diela, baina alik eta zintzona egiten saiatuko geha eta ikusiko dugu. Beti ez da asmatzerik denekin, baina beraien jarrera bintzat oso ona, iraitz ulerkorrak eta jarrera oso ona. Jarrera izugarria, ez, pelotari guztik ikusten nahi dela, konpromiso izugarria eta jarrera aldetiken ezin dugula ezarri izan eta oso eskertuta. Eta guizketan ari garen bitartean, Joanes Zestau ez tanto egiten ari den, lehengo sake asko gustatu zait, motz-motzean, orain berriz aldatu egin du sakea eta beira, sake bueltan, ia errebotean jarri du pelota, ze ongi gozatu duen behitik gora, eta asko jokatzen hasiera honetan, atzetik hasi da adunakoa, baina lau eta bi aurretik momentu honetan eta garrantzitsua da hamarrera izanik, tanto bakoitzak duelako urrearen balioa. Sakean da Joanes. Zabalera orain eta hau ez dago eramaterik, ze sake egin du, nahikoa egin du Eki Irribarriak, asko egin du, baina ze sake hau ere. Asko jokatzen ez Joanes, oso suelto ikusten dut, libra jokatzen, erabakietan nire fresko eta partidu oso nahiken. Sake bikaina izan da, ez dago hobeto ateratzerik, bat motxean, bestea luze, bestea zabalera, esan dugu sakatzailea dela, baina asko asmatzen eta hor bere aitaren aholkuak entzuten, Joanes Zestau gaztea, adunakoa, aramakoa dugu berriz, Eki Irribarria, ez du aholku emailerik. Eta bi pelotariak atxeden hartzen, 5 eta 2, aurretik da Joanes Zestau gaztea. Euskal Herritik mundura hanpo txapelketa jokoan, finalerdiak. 8 pilotari aritu dira, banaka iraitz, 2 multzo, bakoitzean 4. Eta hauek 4 honenen artean sartzea lortu dute behintzat.
Ez, pelota, multzo bakoitzan 3 pelotari Abarka, eitu dira, bai. banaka. Hori da, banaka 3 pelotari eitu dira banaka jokatzen, eta bueno, bat multzo bakoitzan bat kanpora geratu da, eta gero Bai, gurutzatu lehenengoa, egin dira, bigarren hori da, A multzoko lehenengoa, B multzoko bigarren aurka gurutzaketa izan dira, bai. Aurreko txapazpikoa ere erori berri da, gero konponduko dituzte arazoak, bien bitartean beste tanto bat jokuan. Hortxe du Irribarriak, atzerak egin behar. Osongi bildu du barrura, zaila izango da hori, eta tanto ze ongi, batez ere kolpeagatik da asmatzen du Irribarriak, baina pelota jartzen ere badakiela erakutsi du, eta oso burutsu 3 eta 5 lortu berri du. Hemen ikusi du, Erresto izan da, hasieran gantxoz joduna oso ondo, luzatzea lortu du, eta hor bigarren pelotazo eskubiakin hartu duenen, esaten nahi gana, ez eki hor eskubiakin oso arriskutsua da, atzetik aurrea pixka lortzen badu, oso egoki luzatzen du lako, eta hemen ere oso ondo ikusi dugu, ez. Bi pilotariak epaileari itxaroten ari dira, aurreko txapazpiko zera hori konpontzen ari baita, ongi itxasten berriz ere, ematen du ongi jarri duela, 3 eta 5, eta hemen sakeak sekulako garrantzia dauka, eta bi pelotaria pelota berarekin jokatzen, Iraitz? Bai, 3 pelota dituzte saskian, eta momentuz hau gustatu zaila ematen du biai, eta ikusiko dugu bain. Bolea zerantzuteko moduan izan da, haze bolea! Osongi eki, berriz ere boleaz Joanes, eta hau ez du eskuan sartu, oso bolea ona izan da aurrenekoa, baina hau ez du eskuan sartzerik izan. Darka junda pixkat ikusten dugu hemen, lehenengo hona jodu, eta bigarrenen soltatzea junda, eta pixkat deskoordinazio pintxu batekin, lurrera juntzaio. 4 eta 5. Eki Irribarria, sakera. Hau luze izango da, oso luze gainera. Baina, bueno, bigarren aukera bat izan da, ongi dago saiatzea Iraitz. Bai, nik uste hori egin behar dutela, zazpiko marra bilatze hori oso garrantzitsua da, horren airezko ezkero da 6 terdi inguruan hortiken ez dago minik egiterik, eta bueno, pixka azpimarratzen dugune hori izaten da, sakean hastea eta batzutan mintzaz azpia bilatzea, ez. Hortxe bigarren aukeraren bila, Eki Irribarria. Botez jarriko da, Joanes, atzera nola egin duen, eta asmatu botez jartzen, baina erantzuten bat ere ez da ondo jarri, pelotak txoste egin du. Eta 5 markagailuan, aipatu dugu Joanes gaztea dela, eta beti gora datorrela, eta buruz buru eta gaztea hitza lotzen baditugu, Eki Irribarriaren anaia etortzen zait burura Iraitz ark ze egin zituen, 18-19 urtere egin buruz buru txapeldun maila nagusian ikaragarri izan zen, Izugarria, bai, nik uste 15-16 urtekin afizionatu mailan aurrena, harritu gindun, denok pixka jarraitzen eginenak, denak harritu ginen ze gauzak egiteko gaizan ikusita, eta gero goien, zer esanik ez, bilakara jarraitu egintzun afizionatu mailakoa, eta izugarriak izan zen. Hemen ere txikitzera joan da Joanes, pixka bat indarka presaka eta atxeden askatuko du, 6 eta 5 atzetik jarri delako markailuan eta segidarik gabeko partida dijoa buruz buru, ez da erresa izaten hori badakigu, baina bi pelotariak ere oraindik partidan erabat sartu gabe. Bai, oso xamar Joanes batez lehen esan dugunik solte ikuste, baina opari desente egiten bi bolea joan juntzaizkionak, errestuara juntzaionak, eta bueno, eki esan nuke zer berezik egin gabe, txukun jokatuz, aurretik jartzea lortu sakeakin, eta aipatzen duguna, amarrera izate horrek dakarkin presio horrekin, ze lehenengo jokoa erditik aurrera dijoa, eta azkarren engantzatzez bazea partidura hemen segituan juten da jokua. Hala da bai, 6 eta 5 eta 3 atzetik izan da Irribarria, baina azken 3 tantoak bere alde egin ditu eta 6 eta 5 aurretik momentu honetan. Bata Tolosako klubekoa, bestea Bilaonako Beharzanakoa, biek ere ingurukoak eta elkarren berri ongi dutenak. Ea bigarren erdi honek zer ematen digun.
eki sakean. Sake hona da. Eraman Joanesek. Aukerakoa. Dejada txokoan eta txapara. Ez du segidarik partidak. Aukera hona zuen atzera jotzeko eta pixka tantoa lantzeko, baina bukatu egin nahi eta segidari gabe. Bai. Eta, bueno, akats desente ikusten nahi geha, eta, bueno, buruz-buru esango nuke akatsa hori normalen garesti ordaintzen diela, kasu honetan biak aidea akatsak egiten, eta orduan, bueno, biak daukea jokoa irabazteko aukera, baina printzipioz esaten nahi zenaz, segidai gabe, eta biak ere, sentsazio onenak erakutsi gabe. Hasi besterik ez da partidu oraindik, eta orain bai, saskira joan da Joanes, eta pelota berri atera du, eta pentsatzen dute batez ere sakeari atera nahiko diola etekinaz, zerbait ongi egin badu orain arte hoiz izan da, sakatu, eta bueno, pelota berri batekin, seina joanik erabaki ona iruditzen zait, erabaki zuzena. Bai, esaten nahi gana, lau tanto falta dira jokoa bukatzeko, eta pelota berri batekin, sakean asmatu ezkeo, mina handi egin daiteke ez, eta uste Joanesen asmo hori izango dela. Ea pelota berriari etekin ateratzen dion, askotan gertatzen da, ustez norberaren mesetan atera, gero Irribarriak tanto egin eta pelota berarekin ekik irabaztea, ikusiko dugu. Sakean Joanes, sake hona da, baina boleaz erantzuteko modua izan du Irribarriak, ezkerrez jarri da, zestau. Atzera, ez nahi bezain atzera, Irribarriak, boleaz, eman dio latza. Botera orain, aurrera egin du zestau, Sotamanoz, ederki. Baita boleaz ere Irribarriak, nio. Hauxe orain arteko tantorik onena. Atzera Joanesek, eskura ordea. Sotamano bikaina. Boleaz, eraman, aurrera egin du Irribarriak, ezker Sotamanoz, ez du gozatu. Eta hor, tentsio hori gabe, sartu dio gorputza pelota horri. Eta tanto ona zijoa, baina ez du amaiera onena izan. Biguin xamar biak, zentzu hortan guen ere Joanesek pixkat ekimena hartu duen garaien, azkarregi bota duela iruditzen zait, orduan diken jarraitzea tokatzen zen, edo bintzat oso kolpe zail bat saiatu da, hor txokotik zabalera, dejada bat. Pelota berria egonik, iraitz hor pixka bat arrotzen duenak, mina handia egin dezake. Bai, eta gero, airez edo atziti aurra zoazenen, gauza horiek igual egin daitezke, baina kasu honetan ja tantoa estu zeuden, pixka, neke puntu batekin, eta oso gauza zailak dian ikustut. Ez du asmatu ez erabakian eta ez da eginkizunean ere. Irribarria sakea, ezker hormaz lagundurik, asko irten da pelota hori, eraman, aukerakoa, atzera, baina ez nahi bezain atzera, eman dio Joanesek, baita Irribarriak ere, eraman, lauterritik Irribarria, aurreratu eginda Joanes, boleaz ongi, boti boleaz baita Joanes ere, Irribarriak aukerako pelota, kostazaio jartzea, baina nio, haze pelotaka da joduen, bikaina izan da, kostazaio jartzea, baina pelotaka da aspaldiko zuzenena eta onena. Tanto hontan gozatu gabeko desente oki ditu, baina hau bikaina izan da, paretean eta oso luze gainera. Horrek ikusten dugu, pelota hori etzegoen eramaterik, 6 nola gurutzatu duen, eta 8 eta 6, bi tanto besterik ez ditu falta 10. iristeko Eki Irribarria. Ea pixkanaka partidan sartzen diren bi pelotariak, ez baita erresa bero honekin buruz-buru jokatzea ere. Sakean. Hau ere ezker horman sartu gabe. Aukerakoa, Irribarria. Atzera, aurreratu egin da Joanes. Oso ongi gurutzatu du gantxo hori. Hor izango du aukera, berriz ere gurutzatu eta tanto, oraingoan erasokor jokatu du eta esmatu du. Bikaina izan da, ezkerrekin zabaldu eta gero bigarrenen ja desoreka zeukenen, berriro pauso bat aurrera hemen eta aire bilatuz ez. Hor jutea epatze duen askotan, pauso bat aurrera egiteko gaitasun hori. Eta hemen Joanesek ikusten, hemen nola juntan aurrea berriro pauso hori atzera egin beharren, aurkaria denborak murriztuz eta hor zoragarri bukaeran. Botil honek hori badu, gazte izanagatik kale edo bale eta aurrera egiten du, ireitz? Bai, gaitasun. Agian batzutan, baina, bueno. Bueno, nik uste hori egin behar dutela adin honetan, ez? Atzera itxeko gero ere badago garaia eta zentzu hortan, teknikoki hona da, irez, bai bolea eta bai gantxoa oso ondo beratzen ditu eta nik uste abantaia lortzen ditula pauso bat aurrera egindakoan.
Partidua berdintzeko aukera izango du ba. Emozioa bintzat badaukagu, joko ikusgarririk ez momentuz, baina emozioa bai. Sake ona, oso ongi Irribarria, hor esoa bilduta lan ona egiten du. Berriz ere ezkerrezko behar. Nahi baino gehiago irten zaio paretik, eraman ala ere. Efa zabalean hemen ez du asmatu bat ere, orain komeriak defentsan. Eraman, Irribarria aurreratu eta sotamanoz. Oso ongi arrotutako pelota, goleaz eraman Joanesek. Bosterritik, atzera Irribarriak, ezker hormaz lagundurik. Nor baino nor gehiago bi pelotariak. Zabaldu egin nahi zuen. Hor gehiena sotamanoz asmatzen ari da Irribarria, hori bai. Horrein ez da asmatu eta bere buruarekin aserre bigun xamar, bi pelotariak iraitz. Esaten duguna, partidan sartu ezinik. Bai, eta hemen pelotazo batzukonak egon die, baina hor tartean pelotazo traketx xamarrak ikusi diteu, eta azkeneko ontan de, ez da ondo jarri ezkerra, ez gorputza atzean zuken, eta soltatu du, baina besoakin bakarri, eta iruditzen zait. Akatsa ondi xamarra, gara hontan ikusita zortzina, eta sakea ematen diozula, eta bitanto bakarri falta diela. Igun xamar bai bi pelotariak, zestau ere dejada bat bota du, ez du bat ere asmatu dejada horrekin, baina Irribarria bera ere igun xamar eta zortzina, jokoak berdin balio du, eta berdinketa marka alio, baina zestauk bere alde, sakea eta pilota. Hortxe doa Gipuzkoarra, gaztea, sakean. Erdira, ez du asmatu, Irribarriak ongi erantzun. Gozatu gabea, gurutzatu egin da gainera azken orduan. Sotaman ozorain, goleaz Irribarria, ongi luze-luze. Zabaldu, hortxe du aukerako pelota Irribarriak, oso ongi uratzutu du. Eraman Joanesek. Ea zer egiten duen. Atzera, oso atzera. Goleaz eraman. Berriz ere botez jarri da Irribarria. Atzera. Eraman Joanesek, agintzen ari da. Irribarria. Hemen ezker hormaz baliatu nahi zuen, ez du asmatu beste aukera bat. Ongi Joanes. Oso ongi Irribarria. Gogortzen ari da tantoa. Atzera, baina ez nahi bezain atzera. Eta orain Joanesek aukera. Ipareta, gainean. Eta tanto. Joanes bera ere pixka bat fisikoki nekatuta iraitz eta arriskatu egin du, ez da izugarrizko bipareta izan, baina tantoa lortu du eta Irribarria pixka bat ernegatuta bere buruarekin. Bai, hor eskubiakin bere arma nagusiakin eduki ditu pelotazo desente, 3-4 jotzeko aukera eta ez du asmatu ez horra jaura. Puntua falta izan zaio eta ez du luzatzea asmatu eta gero Joanesek eduki duenean bota du eta ikusi horre. Tanto lortu da bipa eta alamuzko batekin, baina tantoa luze zijoan tantoa pelotazo askokoa zijoan eta hemen buruz buru asko nekatzen da, bosei pelotazo jo behar dienen tanto batean eta nahikoa izan da tantoa lortzeko. Irribarriak aukera batzuk izan ditu, austera joan denean ez du gozatu, gero beste batzutan ezker horman sartzera joaten da, baina hor ere asmatu ezin eta agintzen gehiago ari da, baina etekinik ez dio ateratzen aginte horri eta tanto bat besterik ez du falta zestauk 10. tantora iristeko. Ea bat, emozio bentsa badugu eta horrek beti laguntzen du. Sakean Joanes zestauk. Sake hobea, baina paretan sartu horretik eraman Irribarriak. Bere burua saldu du dejada horrekin, atzera ekik, eraman Joanesek. Aurreratu egin da Joanes, eta ezker gaitxo, bikaina jodu lehenengo dejadarekin ez du bat ere asmatu, bere burua saldu du, baina Irribarria horretan txari da gaizki, ez da aprobetxatzen ari eta azkenean jokua galdu, 10-8. Bai, hori da, tantontan ikusi du pixkat bola da, euki ditu Irribarriak elo aurrean, baina Joanesek gehiago arriskuetu du, bota ere beak egin du Irribarria atzera jotzen nahi da, baina ikusten dugu jokaldia botatzen eta ez da saiatu ere egiten, eta horrek askotan sortzen du aurkaria pauso bat atzea egin, eta komodoa egotea bostean edo jarrita.
eta hemen Joanes erasokor jokatzen nahi da, asmatu ez asmatu beak botatzen nahi da, eta zentzu hortan saria eman diogu hain hontan. Esan dugu bai, kale edo bale jokatzeko gaitasun hori baduela, ez da kikiltzen den horietakoa, eta momentuz fruituak ematen ari zaizkio jarrera hori, Irribarria berriz bere buruarekin haserre batez ere ernegatuta ikusten dut, eta berak ere badaki asmatu ezin da dabilela, aukerak izan ditu, baina ez du bat ere aprobetxatu nagusitasun hori, eta lehenengo jokoa galdu ondoren, bigarrena, bai ala bai, irabazi beharra Aramako pelotariak. Uneako edo txarreako partidu berri bat hasten da, azkenen baina 10 hau da irabazi beharrekoa, eta nik uste, beak ere buruz lan hori egin behar duela, zerotik hasten gala, eta partidu berri batean gaudela, eta ea lortzen duen hori egitea. Buruz-buru non hautatua behintzat baduzu iraitz, eta hoxe seinalerik onena. Horren dela hilabete asko ez dela, bazenituen zerrendan Unai Amiano, Rekalde ere bai, biek promosionetarako jauzia egin zuten, ematen zuen, bi pelotari hon joan zaizkigu, baina albiste hona da, badagoela non aukeratua, Lizeaga bera aipatu dugu, Karregal, Zestau, Irribarria, gehiago ere badira, badaude pelotariak. Bai, nik uste pelotari handiak daudela, espezialistak diela batzuk esango nuke gaina, buruz-buruko joku hontan, eta maila handia dukagula esango nuke, selekzio bezala lehiatzeko Argentinan egia da, aurkariak egorrak izango ditugula, baina uste dut guken talde oso ona emango dugula. Nazioen Ligan adibidez, Euskal Selekzio irabazi zuen txapela, Lizeagarekin, ez da, ireitz? Hori da, Arribilagaren kontra jokatu zuen, Espainiaren kontra final oso on baten esan nuke, tentsio handiko. Lerena sartu zen, ez da, ireitz, azken tanto batzuk jokatzera edo. Hori da, bigarren jokuan Lerena sartu zen, eta partidua aldatzea lortu zuen, baina uste dut Inautek asko jokatu zuela. Horren lesiotxo batekin dabil bueltaka, baina beste espezialista handi bat esango nuke, gaitasun handia duen pelotari bat, eta gu ere, taldea osatzeko pelotari handi bat. Dudari gabe, hau bai, hau sake hona da, eraman Irribarriak. Ezkerrez Joanes, lautik, atzera, gozo, boleaz bostetik Irribarria, eraman, botez berriro ere. Goixo, ezker horma bilatu nahian. Ongi Irribarria defensan, hanketara orain honetan. Zabaldu orain berriz, baina kanpora joan zaio eta ikusten zen ze jokaldi egingo zuen. Eta ez dakit fisikoari beldur pixka bat ote dion Joanesek, baina hor defentsako pelotetan ere batzutan pixka bat arreskatu nahian ikusten dugu. Bai, eta harritzen naun pixka, Joanes pelotari gogorra alako, badaki beak pelotari luzea da, eta badaki tantoa gogortzen, eta baina gaur egia da oso erasokorrek uste dela, egian, partidu asko ere bai uste iraitz, herriartekoa martxan, eta... Bai, eta igual horri ere prestauta ekarri du, eki pixkaten, desplazamentuan jotzea, eki hanka jarri eta pelotari arriskutsua alako golpez, eta igual hori pentsauta ekarri du, bipareta eki Irribarriak eta tanto, orain honetan bai, jarrera aldetik beste zera bat ikusi diogu, eki Irribarriari sakia zabalera, gero bipareta eta orain honetan asmatu du eta beste abiaduratxo bat sartu behar dio, beste koska bat behar du. Bai, eta garbi dagoena da, hemen rekursoak akutsi beharra daudela, egunero ez da ukezu igual freskotasun hori, eta zure golpe hona igual nahiz eta eskubiakin atzea jotzea izan, egun batzutan ez daukazu freskotasun hori mine egiteko, orduan beste rekurso batzuk atera gardia, eta ikustereki oitokatzen zaiola, fiskat oso bat aurrera hemen, gaur gauza hauek ondo egiten ez baditut, beste batzuekin irabazi beharko da partida. Halako egoerek egiten dute pelotari bat hobea. Sakea berriro ere, Zabalera berriz, orain honetan motxago. Beraman, nahikoa egin du Joanesek. Dejada txokoan, tanto izango da, bai, atzera joatzeko mehatxu egin du eta dejada ez da beste mundukoa izan, baino ondo orain ere. Behintzat jarrera aldetik erasokor eta beste jarrera batekin orain ere. Sakea Zabalera, gero errematean eta asmatzen Irribarria. Eta horiek zalantzak sortzen dizkiote aurkariai hor pauso bat atzein eta aurrean uzten dizueten, urrungoan pixka bat aurrerago sartu beharra eta zalantza horiek askotan jokaldea beha baino garrantzitsuak izaten dira, partidu bilakaera. Joanesek ez du jakingo non kokatu sakea eramateko ere, txokoan jarri, erdian jarri,
Zabalxea ora jarri, eta bai, egia da. Zalantzak izango ditu orain, adunako pelotariak. Sakean da, Aramakoa. Orain honetan txokora, ez du ezker horman sartu. Eraman Joanesek. Atzera, pelotaka da ona. Beste aukera bat Irribarriarentzat, Pipareta orain honetan bere burua saldu du. Ongi Joanes. Eraman, Irribarriak. Atzera zestau. Aurreratu eginda orain. Nio, ezker sotamanoa. Aurrera orain, gantxoa eta bikaina zen, tanto ona jokatu du, baina txapara ies egin dio pelotaka da horrek. Eta hemen garbi dago, batek pixka bat asmatzen ez badu, besteak ez duela barkatzen. Horrezker sotamanoa oso ona izan da, Iraitz? Bai, hor Eta beti... Irribarriaren bolea ere bizi zetorren eta abiadura hori baliatuz ederki bihurritu du, baina txapara. Bai, tanto izango zen, baina oso ondo, nik uste horrela esatea intxugana, pausoi aurrea egitea eta uste dut oso ondo egin duela aurrea, gero, bueno, txapa juntzaio, baina bueno, ondo egindako tanto azala uste, eta pixkanak nik uste pelotariak ari diala, ez, etortzen partidura eta tanto hobeak ikusten eta pelotaz hobeak ikusten ari gehala. Hala da bai, lehenengo jokoarekin alderatuta beste bizitasun bat ikusten ari gera. Bigarren joku honetan, sakea Zabalera naizu, baina erdira atera zaio, eraman boleaz Joanesek. Eskubiz jarri da, preso gelditu da, eraman alere. Atzera eta ezker paretean gora, pelotaka da ona zen, errebotera etorri da, pelotaka da, baina ezker horman. Gora joan zaio eta detaileak dira, eta hamarrera detaileak garrantzia handia izaten dute. Akatsak oso gara estipatzen dira, 22 batzen dira buruz buru eta hamarrera zer esanik ez, Eta, bueno, bai, pelotaza oso ona izan da pelotaza, oso urrutiz azkien egin du bote, eta bueno, Joaneseko gaitasun hori badauke, ez, pelotari ez dira hainbeste ez, bi eskuekin hain luze jartzeko gai dienak, eta Joanesen ezaugarrietako bat hori da, ez, bai eskuiakin, bai ezkerrakin beti gora asko luzatzen duela. Hau sake ona da, oso ona, baina paretean sartu baina lehenago eraman zestauk. Ipareta Irribarriak asko zabaleratuko da, aurreratu eginda orain, eta tanto epaileak zer erabakitzen duen, tantoa eman du bai, sakea ona izan da, gero Ormabikoarekin asko zabaleratu du aurkaria, eta gero hortxe parean tokatu da, baina nahiko egin du hemen. Botelasterrean jo behar izan baitu, eta gero esan dezakegu Iraitz ez dela tokitik mugitu. Bai, nik uste ez duela mugimendu arraroik egin, berak ere botelasterrean jo eta altxa eginda, eta bueno... Bai, ondo hartutako erabaki eruditzen zaiten eri, bai. Bai. Egia da parean zegoela, baina... Bai, eta abantaia berea zan gainera. Hori da, berak irabazi du lekua. 6-1, badi joa pixkanaka aurrera Irribarria. Sakea hau ere ezin paretean sartu, ez da asmatzen ari, ez? Horrere ez du bat ere asmatu. Aurreratu eginda orain Irribarria. Atzera baina gehiegi gozatu gabe. Bolea zorain. Bolea zari da handienak ematen ikuste. Bipareta eta hau Bipareta bikaina da. Oso ona lehenengo aukeran bere burua saldu du. Toren Irribarria ikusten dugu, ez dela gehiegi asmatzen ari pelotak gozatzen, eta bueno, Biparetak jotzeko erabaki hartu du eta asmatzen, Iraitz. Bai, erasoko hor joatzen eta noski, atzea ez dezun jotzen aurkaria ia pauso bat aurrea ematea lortze balin badezu, gero atzea jotako pelotaz horiek ere min gehiago egiten dute ez. Orduan, bai, nik uste behar konturatu dela, joz ez dudela irabaziko eta bueno, lehen esan duguna beste rekurso batzuk ateratzen ari da. Buruz-buru Biparetarekin mina handia egiten da, naiz eta bikain ez egin jokaldia, kontrarioa metro asko egin behar izaten ditu lasterka eta asmatzen ari da bai Irribarria. Gehiemate sakearekin ari zaio kostatzen. Zabalera egin ditu sake politiak, baina txokora egiten duenetan ez du ezker horman behar bezala sartzen pelota. Bai, Joanes esango nuke arrastatzaile handi bat dela, ez? Hor ezker horman eta hor ezkerrakin beti gora, bai sotamano, bai bote ondoren oso ondo manejatzen duen kolpea da eta hor ere, gauzak ondo egiten dira, baina egia da, nekiri. Badakila gehiago sakatzen badakilakik.
pelota gaukeratzen ikusi zaitut iraitz, jaialdia hasi baino ordu erdi lehenago eta asmatu duzu, hemen ez dago pelota gehiagikorik behintzat eta oso egokiak dira jokatzeko. Bai, beroa zegoen eta horrek pixkat zalantza sortzen ditu beti pelotak ze hartuko duen, ez? Partiduko egoeran eta pixka gehiago berotzen dienen, baina nik uste pelota egokiak daudela, jokatzeko pelotak daudela eta eman beharreko pelotak diela. Ala iruditu zen ere, bai. Sakean Irribarria, hau Zabalera, oso ongi ateratako hor Zabalera eta motxantxian bezala sakatzen du, aire hartu ez ezan zestauk eta hor asmatzen ari da. Bai, hor, keinu gutxo bat indu, azkeneko momentuan aldatu du besoa eta uste oso ondo indula bai, eta Joanesia barruak hazi joan aire bila. Eta hor, desplazatzen eta atzerak eta eskubira juten gainera jo behar izan du. Bai, ez da erresa, ez da erresa. Zortzi eta bat, kontua kontu, alde oso politia dauka eta bigarren jokua oso bideratuta Irribarriak eta berdinketarik balego, gogoratu dezagun, 5-era izango litzatekeela hirugarren jokoa. Ea ba, zer eskaintzen digun azken txampa honek, Irribarria berriz ere Zabalera, oraingoan ongi aurreratu da Joanes, oso ongi. Motiboleaz orain. Ea Irribarria zer egiten duen, aukerako pelota, dejada txokoan, eraman Joanesek, beretzat du frontoi osoa eta txokotik txokora jota, oso ongi, distiratxu ez dugu esango iretz, baina erabaki onak hartzen eta asmatzen ari da Irribarria. Bai, eta lehen esan duguna, lehen arnegatuta ikusi du bere buruakin haserre eta guan bintzat, ikusten da, zentrauta dagoela, botatzen ari da, konfiantzakin botatzen ari da, eta egin behar dana egiten bai. Hemen ere fronte guztia beretzat zuen, baina oso zuzen jotako pelotaka da izan da, txokotik txokora. Oso ongi jodu, 9-1, azken tantoa besterik ez du falta partida berdintzeko. Sakean, Irribarria. Hau bai, hau sake izugarria, hause izan da, agian partiako sakerik onena iraitz. Bai, hau da, sake, gaur egungo sakea esango dugu ez, paretean, gantxo jotzeko zailtasunakin eta bote egin jen utzi ezke oso azkar datorren sake hori ez, sake oso ona eta azken jokura berriro txapa botatzera, aztenek aterako duen lehenengo sakea eta momentu hau ere erabaki horra izaten da ez, 5-era bakarrik eta sakea tokatzen bazaizu, zure pelota eta bantaiatxoa. Eta zer dene jokutara jokatzea iraitz batek 18 tanto egin ditu, besteak 11 eta biak utxetik hasiko dira. Baina bueno, lege hori jarrita dago partidu aurretik eta irabazten joan edo galtzen joan, bientzat berdina da. Bai, beti hori txapelketa honek zentzua horregatik hartzen du, ez pixkat ontara jokatzen ikasi behar dugu eta bueno, badaude beste pelotari batzu, beste selekzioetan ontara jokatzen gu baino hobeto dakitenak, ez. Jokua bota ez dugu esango, baina bueno, momentu noiz egin behar dan pelotan hobeto kudeatzen dutenak eta bueno, hortan ere ikasten ari gara. 22 denean partida bat, beti esaten da partida baten barruan partida asko egon daitezkeela, nik uste jokuetara izan da, oraindik ere partida gehiago daudela partida baten barruan. Hori da. 8-1 galtzen zoazenean, galtzen dijoana jakin behar du, zer egin, nola kudeatu eta... Bueno, 5-era behintzat hirugarren joko hau, zestauri tokatu zaio sakea, garrantzitsua da, erabaki hau ere. Eta ea, zer ematen digun azken joku honek. Sakean joan ez zestau, botea egin. Ezker horma gehiagirekin atera, aurreratu egin da. Bote lasterrean jo behar izan du azkenean, bolea bikaina Irribarriak. Ongi zestau. Orain aukerako asotamanoz, ez du harrotu. Bi pelotari badakite oso tanto garrantzitsua dela lehenengo hau, Atzerak ebili behar orain zestau, dejada bota du ikusi egin dio Irribarriak, ez du bateria aprobetxatu ordea. Joanesek bai, gozatu du. Barruan da Irribarriaren bolea. Atzera Joanesek, eraman Irribarriak, beste aukera bat adunakoarentzat. Atzera. Partida gogortzen ari da. Eta gogortzen ari den seinale jokaldi egin nahi izan du etzen aukerarik onena baina auspoa ere beteta iraitz. Bai, tentsioa eta gainera pelotazo batzutako esan deguna, ez, hemen beroa dago gainera, eta ikusten da betealdia pasatzen dutela, 3-4 pelotazoko tantoak dienen denek biak ere betealditxo hortan sartzen dira, eta hemen gaztetasunan zea puntu hori ez, eusteko garaia zen hortan biguntasun puntu hori batzutan horitzen da, ausardia, lehen esan duguna gehiago bai, aurrera egiteko, baina aldi berean gogortasun puntu hori falta.
Eta Irribarriaren jarrera gustatzen ari zaite, bigarren jokoan asmatu du nola jokatu, bueno, ikusi du lehenik eta behin, bere buruarekin haserretu da, ez dela bere egunik onena, eta horri buelta ematen asmatzen ari da, orain ere oso ongi gogortu du tantoa, bere aldera ekarri du, eta sakea bere alde orain. Irribarria sakean, Zabalera, ongi jarri da pelotaren gana Joanes. Lan egin behar orain Irribarriak, ez dago besterik. Atzera Zestauk, ongi boleaz Irribarria. Ederki zabaldutako pelota, ze pelotak da bikaina, iraitze ikusi du, goitik pasatzea ezinezkoa dela, eta berriz ere arrisku izugarriak hartuta, asmatu du orain honetan. Bai, esan duguna, Joanesen golpea da, egimen ikusko da, beti gora oso ondo menperatzen du golpea. Ze politia golpea, eta ze politia, zaila bezen politia, ezkarrakin. Binakade jokatzen egiten du, aurrean hartzen duenean, ezkarrakin hor betiken gai da hori egiteko, ondo luzatzen du eta pelotari gutxi diela esango nuke bi eskuak horren libre manejatzen dituenak beti gorako postura hortan. Bai, hala da, bai. Zer pelotaka da politia eskaini digun eta berriz ere sakea bere alde, bana markagailuan. Hemen sakeak dauka bere biziko garrantzia, sakean pixka bat asmatzen duenak asko izango dezake irabazita. Sake ona da. Eraman bai, baina kanpora Irribarriaren errestoa asko egin du, baina aski ez. Sake oso ona zala esango nuke, ez? Lortu du eskuan sartzea eta sujetatzea, baina sakean meritua da bi. Ongi txaron dio makurtuta, hor indarra behar da hanketan. Eta eskuan ongi sartu du, zailena egin du, baina ez du ongi bideratu pelota eta kanpora joan zaio esan dut. Sakeak garrantzia daukala eta sakez lortu du 2-batekoa Joanesek. Bostera, 3. joko hau gogoratu dezagun. 10-8 irabazi duela lehenengo jokoa Zestauk, 10-1 bigarrena Irribarriak. Sake hau ez da ona, boleaz erantzun aurreratu eginda Joanes, gantxo bikaina barruan da, eta ez ziren eraman Irribarria berriz ere. Arriskua handiak hartuta Joanes, baina bueno, hori egin beharra dauka eta asmatu du. Joanes zentu hortan gustatzen ari zaitez, beak badaki bere partiduan da, gero erabaki batzutan igual ez du asmatuko, baina bueno, beak hola ekarri du partidua honea de, arriskatuta ekarri du eta guain pauso bat aurrea oso ondo egin duela esango dute. Oso ongi, bota du hor bere burua lurrera eta alboko marra ongi neurtu du, Irribarria iritsi da, baina iristearekin ez baita aski kendu egin nahi zuen eta ez zaio eskuan pelotan nahi bezala sartu. 3-1 Joanes eta momentuz arriskuak hartzen eta asmatzen. Sake hau hobea da, eraman Irribarriak oso ongi, eskuiz jarri da azkenean, atzera boleaz, gantxoa Zestauk, oso ongi sartu du ezkerrolman, atzera bi pauso egin eta eraman, hortxe du nahi duena egiteko pelota, ipareta Zestau iritsi bai, baina ezin eraman eta lehen esaten genuena, hor Zabaletik, kontrakantxatik, beti konplikatzen dira gauzak eta Irribarriak bizirik jarraitzen du azken joku honetan. Ez da ondo jarri pelotaren gana nahi bezala ez behintzat, baina gurpila handia eman dio eta horri eskerrak tantoa lortu du. Eta ikuste du ez, bigarren botea kontrakantxan oso barruan egitera zijoan eta hor beti dira gauzak zailak, hor jarri ezkeo pelota eta orain Joanesek denbora eskatu. Bai, eta ondo eskatutako denbora iruditzen zait, 3-2 aurretik da, arnas pixka bat hartu behar du. Eta Irribarria berriz garbi dauka, sakeari atera behar dio etekina batez ere. Urrengo igande goizean Zumarragan izango dira eskuzko finalak eta bertan jarduteko sailkapena dute jokoan bi pelotariek. Arratsaldean Zeanurin izango gara beste finalerdiak eskaini asmoz. Karregal eta Uriarte izango dira bertan aurrez aurre. Buruz buru biak ere modalitate horretan ondo moldatzen direnak, ezta? Iraitz? Bai, nik uste Arrean Uriartek pauso handi bat eman duela azken 2 urtetan. Buruzburuko espezialista da, urtean denbora gehien hortara jokatzen du gainera, buruzburua jokatzen du eta guain bietarari da gaina binaka bai aurretik eta bai atzetik ikusten nahi ga, maila biharko izarrak txapelketan ordezko lanak egin ditu, bai aurlari bezala, bai atzelari bezala eta pelotari oso gogorra eta ondo dago eta gaizkaren inguruan, zer esan ez, buruzburuko espezialista
haundi bada, ja urtea daramatza horren punta-puntan, Rauni txapelketan, bueno, beste buruz-buruko txapelketa askotan finalak jokatzen eta txapelen inguruan, eta finalerdi polit bat iruditzen zait. Irribarria sakean, ez du gehiagi asmatu eraman Joanesek. Aukerakoa, berriz ere bipareta eta ze bipareta jo duen. Eraman egin du, zestau nahikoa egin du eta begira ze hanka, nola iritsi den horra ere, haze defentsa Joanesek. Boleaz orain, eman dio, aurreratu Irribarria. Haze bolea Goitibera Joanesek, haze tantoa jokatzen ari den Adunako pelotari hor baztertu egin zaio. Txokora Irribarriak asko balio du tanto honek, ezkerrez Irribarria. Txokoan utzi eta hau tantoa, ze atakea batek, ze defensa besteak iraitz. Hor Joanesek ekutsi du ez, ze hankak ditxunez, kontrakantxara jun eta gu konturatzeako berriro kantxan zegoen. 3-4 pasotan, Bai, ikusgarria izan da ez, eta bukaeran bai oso ondo Ikerrek heldutasun puntxu hori erakusten nahi da ez. Jokatzeko estiloan pauso bat eman du eta baina ondo ikusten da. Sakez ari da ustez gutxi asmatzen, baina ikusiko dugu, bitanto eta arabientzat eta momentu erabakigarria. Emozio handia dauka partiduak, biek ere badakite zer dagoen jokuan, iraitz. Ez da erresa, presioari ere aurre egitea, hemen hizketan aritzea erresagoa da. Eta Iruna markagailuan, bi tanto besterik ez dituzte falta. Irribarria sakean, hau ere ez du asmatu. Lan egin behar orain. Joanesek aurrera pausoa eman, barruan da. Aurrera orain, ezker gantxoaren bila. Berriz ere zabaldu, bikaina, eramanekik, aurreratu eta atzera. Orain atzera egin behar Joanesek boti boleaz, gora joan zaio izan du aukera, baina Irribarria segi eta segi egiten du eta azkenean saria izan du. Bai, eta hemen ere Joanesek eukidu bai, ez duk esan dezuna ez, horre pare bat pelotaz euki ditu min gehiago egiteko ez du asmatu, ez du bihurritzen asmatu, eta azkenean berak egin du oparia. Segi eta segi horretan ari da ondoen Irribarria. Sakatzen ez da asko asmatzen ari, baina segi eta segi egiten du. Eta tanto batera dauka finalerako txartela Aramako pelotariak. Biak ere biten prestatutako motilak, gorputz egokikoak oso. Eta publikoaren txalo artean azken sake egitera Irribarria. Hau sake hobea da, sake bikaina izan da hau eta nola ospatu duen horrek erakusten du presiopean edo tentsioarekin jokatu duela iraitz eta poza hartu duela ere bai. Bai, presioa noari ikusten da ez, kamiseta honek badu bere pixua, selekzioa ordezkatzen ari dira eta garrantzi handia daukea beraientzat eta ustean noaritu egiten dela ez, baina ikusten da beren ze poza dauken ekik eta heldutasunan garaipena izan dela esango nuke. Bueno, Eki, zorionak. Eskerrik asko. Kostata, baina lortu duzu finalerako txartela. Bai, egia esan presio handiko partidu ezan, semifinala. Eta gauza asko zeren jokun da bere honekin eta asko kostoa irabaztea, baina lortu dugu. Aurreneko seta galdu egin duzu, zure buruarekin haserre sumatu zaitut gainera, baina bigarrenean jarrera aldaketa bat izan duzu, gehiago arriskatzea erabaki duzu, biparetarekin asmatu duzu, akaso sakean falta izan zaizu gehiago asmatzea? Bai, egia esan aurreneko jokun ez bate asmo saken, partidu orokorren ez asmo, baina aurreneko egia esan prezipitauta baino enun gozatzen pelota eta askotan tanto egin da neuken, baina pelota azo txar bateatik galdu eta pixka frustrazioa neuken ez, holako aukerak eukita ezin bukau, da bigarrengo eta hirugarren parten arriesga hauet, esan dut, kale, ez bai gozatzen atzea, aurre joko horko, eta asma hauet, asko joko hau Joanesek egia esan oso jarrizki gauza, baina oso guztua. Bero, aipatu duzu eta presioa ere bai. Presioa ere egiten du Euskal Selekzioaren izenarekin eta jokatzeak, bai, ilusioa ere bai, Argentinara joateak, guzti horrek presioa sortzen du. Egia esan aurreneko mundiala Euskadina eta hor jokatzea ikaragarria izango zen, Argentinan oraindik gehiago, eta egia esan dana emango horrela juteko eta lortzen.
Bueno, momentu zurrengo astean finalean izango zaitugu, Karregalero Uriarte, edo nork irabazten duela ere final gogorra izango da, baina bueno, zu etxetik gertu izango zara eta partidu politia. Hoi da, esan ikaragarrizko partidu da, besteare, bi aurkari oso gor, eta bueno, irabazteolare zaiukiko finala, esiketan emango dut, bai irabazten. Erkieki zuan izango zera, gu ere bai, beraz, han ikusiko era, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Hortxe Eki Irribarriaren hitzak, pozik, mutila eta aipatzen zuen presioa ere sentitzen dutela Euskal Selekzio ordezkatzeak. Eta bueno, behintzat finalerako txartela lortu du, merezimendu osoz, guk atseden txiki bat hartuko dugu, eta hirugarren eta azken partidarekin itzuliko gara berehala. Bertan binakako finalerdia izango dugu, Murua eta Garmendia batetik, Azketa eta Bernaola bestetik, orain arte.
Gogoratu, arratsaldean Zeanurin izango ditugula beste finalerdiak eta hurrengo astean igande goizez finalak Zumarragan. Izakea Urrun. Hementxe jarraitzen dugu Gernikako Santanape pilotalekuan, lehenik eta behin emakumezkoen finalerdia ikusi dugu eta Olatz Arrizabalagak irabazi du. Bigarrenean berriz Eki Irribarria izan da finalerako txartela lortu duena, eta orain berriz binakako beste finalerdia izango dugu martxan. Gorriz, Murua eta Garmendia, Gipuzkoarrak biak, Berdez, Beñat Azketa eta Ineru, Bernaola. Partiu bikaina hau ere iraitz. Bai, bete-beteko partidua, ez? Nik uste ez dakit hola tokatu da, baina ondo montatutako partidua dela, pixkat gaztetasuna, esperientzia kombinatzen dituen bi bikote, eta ikusiko dugu. Ze partidu ateratzen den. Azketak sake atera du. Murua gerantzun, Bernaola gatzera. Baina Garmendia ezkerrez. Goleaz, goiti bera Azketak. Bi gainera herritarrak, bai Azketa eta Garmendia, biak behasaindarrak. Murua sotamanoz. Botez orain, ezkerrez jarri behar. Zabaldu eta oso kanpora joan zaio. Bat eta huts, Azketa eta Bernaola aurretik bi atzelariak ere antzera xamarrekoak iraitz oso seguruak eta berme handi eskaintzen dutenak eta aurlaria biziak. Bai, ez, bi aurlari jokoan asko sartzea gustatzen zaienak eta atzean esango nuke, ondo aipatu bezala, segurtasun hori ematen dutenak, bi esku onak, oso langileak, gero aurretik ondo luzatzen dutenak pelota, eta garantia dien bi atzelari. Ikusiko dugu aurreko lehia hortan, gaztetasuna eta esperientzia juntatuko dira, horren arkaitz dugu, oso pelotari gaztea, iaz arte juvenila jokatua eta pelotari oso gaztea, baina ja pauso handiak ematen nahi dana, eta ikusiko dugu. Aurrean izango duna gaur, pelotari gogor bada, pelotari zaildu bada eta aber nola moldatzen den. Euskal Selezioarekin jokatu zuen Azketak Nazioen Ligan, bera gaitortu zuen urduri zegoela Euskal Selezio ordezkatu beharraz eta ea gaur ze joera ateratzen duen. Hemen nola joan da, txapelketa iraitz zenbat bikote ziren eta... Bai, hemen bi multzo egin, buruz-burukon formatoa antzekoa izan da, ez? Bi multzo egin dira hiru bikotekin eta kasu honetan bikote bat multzo bakoitzean kanpoan geratu da. Piskaten aldatzeko ezaugarria izan da, denaken atzelariak aurlari aldatzen ari diela, ez? Bai multzoan ere bakoitzak bi atzelarikin jokatu du eta guain ere multzoak nahastu egin dira eta atzelariak ere nahastu egin dira. Orduan, piskat berritzailea edo aldatu dana hau izango da. Eta beste finalerdia gaur arratsaldean izango dugu Zeanurin, nola gelditu da finalerdi hori? Bai, beste finalerdi polit bat, horren elortz dago atzean, lehenengo sailkatu dana eta diferentzia asko markatu dituna, elortz egongo da, eta gero balerdi sailkatu zen, atzean beste antzolakoa. Bai, eta horren zunta ostura bat egin zuen, justu aurreko partida batean, eta horren ezin izango dugu jokatu, eta Aratz Irazustabarrenak hartuko du bere lekua bai. Eta aurrean berriz, Ikerre Eguren izango dugu, Egurenen anaia izango dugu, oso ondo egiten nahi da gauza, pelotari gogorra, anaian, ez dakit bide bera, baina afizionadutan behintzat oso ondo markatzen nahi da, eta hoxe, bete-beteko partida izango dula etxaldekoa da, bero honekin eta nola moldatzen dian denak, baina finalerdi handi bat bai. Halaxe da, bai, finalerdi handia arratsaldean izango duguna eta baita jokuan daukaguna ere. Bernaola, erabat gozatu gabe, Garmendia atzetik aurrera eskatu eta Gerri ederki sartuta ederki atzeratu du.
Murua sartuko da jokoan. Altzokoak, ez du gozatu. Garmendia, atzera, ezkerrez oso ongi, Beasaindarra. Pelota gozatzen eta tantu honetan bizkarra erakusten. Eta goiko txapan izan da bai, nabarmen, Aingeru Bernaolaren pilotaka da hori, lehen tantoa gorrientzat eta zuzenean saskira biak. Esan daiteke ondo orekatutako bikotea dela, atzelariak berme handia ematen du eta Muruarentzat izan daiteken atzelaririk onenetakoa izango da. Bai, Murua, Intxurra elkartean dago eta horre Aratzira Zustagarrenakin aritu da, beste esperientzia handiko atzelari batekin da demoraldi guztia eta uste horrek eman diola, ez? Beak protagonista izatea gustatzen zaio, baina aldi berean, revoluzioak geste hori, horrelako atzelari batek markatzen duena, ez? Noiz sartu, noiz ez, partituko momentuak zeintzuk dien erakutsi eta uste dut, horrelako gazte batentzat izan daiteken gauzik onena dela, ez? Sakean, gaztea. Eraman Aingeru, oso ongi, erantzun ona. Ezkerra irez, sartu. Eraman azketak eta kendu, alere bolea sartu da Murua. Bernaola lautik. Atzera. Sartu eginda, bien tartera, eta tanto sartu eginda, iraitz, agian etzen sartzeko pelota, baina ez da atzera gelditzen den hoietakoa. Okerrezpanago Joanes Zestaurekin asko ibiltzen da, karren kontra eta biak dira ezaugarri antzekoa dituztenak. Bai, nik uste gaur egungo pelotari formatua ere badala, gaur egungo pelotari gaztei hori eskatze zaie bizkateen aireaz eta postura guztietan eta ritmo handian jokatzeko behar hori eta hori nik uste nabaritzen ari dela, ez beti datozten pelotari hauetan, ausardia puntu hoi eta beti pauso aurrera egite hoi, nabaritzu iten dela, ez, eta asko gustatzen zaio Arkaitze ritmoan jokatzea eta gaur ere beha saiatuko da ritmoan sartzen nahi. Eta gaitasuna badu, orain atzetik aurrera joan, eraman azketak, sotamanoz atzera, Aingeru Bernaola boleaz, eraman, Aingeru Bernaolak sekulako bolea dauka, begira orain ere zerrez bezala jo eta zazpian jarri du. Bikote berdean biak dira, bole izugarria daukatenak. Bai, boleista handia dira, seguro gaur ere ikusiko beinaten bolean bat ikusiko dugu ikusgarria. Partidura uzten du detaien bat boleaz izugarria dana. Eta Aingeru... Eta lagundu ere zenbat, orain ikusi dugu bezala. Bai, hor hankageldian eta gaina abiaura handia emateko gai da, eta hor lauean jartzen da egia ezinezkoa da pasatzea, eta hor atzelari asko laguntzen dio. Oso ongi kendu du azketak. Garmendia Seiterritik. Bien tartera jetxi ongi. Eskatu eta atzeratu bainatek. Bernaola zazpitik. Eraman. Eta kendu. Atzera Garmendiak. Bernaola zazpitik. Gainean da, gaiztotu gainera, ordu aukerakoa. Atzera jotzea erabaki du. Eta bole hori ez du eskuan sartu azketak. Eta Muruak izan du aukera gantxo jotzeko atzea jotzea erabaki du, baina aurreko pelotakada batean gantxoa jo du Iraitz eta iruditu zaite goitik bera ez duela erabat jo gantxoa. Zer moduz moldatzen da gaztea errematean? Errematea, nik esango nuke erritmoko jokalaria gehiago dela, erremateko fina baino, ez? Esango nuke bere ezaugarri hori dela horrek uste du, besoak zabalduta jartzen dara, bai sotamano, bai albotik, hor erritmo handia jartzen du, eta nik uste hor daukala pixkaten frontiseaino iritsi eta bihurritze hortan daukala hobetu beharra, baino esaten nahi gana, 18 urteko pelotari bat eta zaigea, oso gaztea da, eta gauza asko egiten ditu ondo, eta nik uste etorkizuna handiko pelotaria dela. Dudari gabe, etorkizuna handia dauka Muruak. 3 eta 2 aurretik dira, 2 eta 8 atzetik hasi dira, baina hartu dute aurrea markagailuan. Garmendia, bostetik. Bole sartuko da azketa. Ezkerra irez orain, txokoan utzi eta bikain. Garmendiak ez du asmatu pelotak entzen, ez du nahi bezala gozatu, tanto honetan. Ez, normalean ondo egiten du hor esku gozoa da, uste dute hor pixkaten kazoa garri eta ondo frontisa bilatzen duela, baina kasu honetan ez du asmatu, eta bainatek ere ez du barkatu, ez da. Oso ongi bukatu du hor, azketak tantoa, azketa ere, bada pelotari bat errematean fina baino gehiago, errimoa jartzen duen horietakoa, baina orain honetan oso ongi bukatu du hor txokoan utzita pelota eta 3 berdin markagailuan.
Sakean Beasaindarra. Bizi-bizi, ezkerrez, bederatzetik, eraman. Aire bila azketa. Ongi jarri da, gurutzatu du, baina oso ongi murua defentsan. Ederra pelotaka da Bernaolarena. Eraman, boleaz orain azketa. Ipareta, luze antzean. Berriz ere boleaz, txokora orain. Hor indarka iraitz batzutan, bihurritzeak gehiago balio indarka jogatzeak baino. Bai. Hortxe falta zaio igual, ez? Momentu batzutan ritmo handi hortatik lortuko balu pixka gehiago bihurritzea, uste dut jokoak gora egingo lukela. Eta gero esango nuke, azketa urduri xamar ikusten dutela gaur ere, badakigu gehiago sartzen, jokoan gehiago zehatzen, eta selekzioko partidetan ikusten zaio, bainatei, bere pixua daukala, bere garrantzia ematen diola, eta alde batetik oso ona dela esango nuke, konpromisoa berea ikusten dulako, baina, batzutan besoi moztu egiten zaiola iritsi zait. Honenari ere eragin egiten dio Iraitz, atzo Barakaldon izan ginen eta Aritz Erkiagarekin aritu nintzenan eta arek ere oso berdina esaten zuen pentsa ba. Erkiagari eragiten baldin badio, bestei nola ez dieba eragingo konpromisoaren zama horrek. Seinale ona da. Murua sakean, berriz ere aurretik gorriak. Sake ona, baina boleaz ongi erantzun, azketak. Berriz ere sartu. Aurreratu eginda, moldatu da. Bernaolak aukerakoa atzera, ezkerra irez eraman behar Garmendiak. Moldatu da. Eta txokoan ederra oso ongi aurreratu da azketa, eta bigarren naia badu, era horretan bukatzen duena, eta tanto onak ere ikusten ari gera tartean. Bai, hor, esango nuke, pelotarik onena dala, ez? Frontisean horren gertu jotzeko gaidienak oso gutxi dira, ez? Frontisetik gertu jarri eta hor behar duen azkartasun hori besoa jarri eta ondo koordinatzeko gauza guztiak egiteko, eta hortan bainat ustetik izugarria dela, ez? Eta guain ere ikusi dugu, Frontisa itxatxita zegoela eta alare ze ondo errematatu duen. Eta ikusten dut mutila, sartuta dagoela Iraitz inoiz ez da egon gizena, baina momentu honetan ikusten dut finduta fisikoki eta honek ere garrantzia emango dio txapelketari, ilusio hor dago denen artean eta detaile guztia zaindu behar dira. Bai, nik uste, saria izugarria dela, bat selekzioa ordezkatzea, eta beste Argentinako mundiala sari potoloena izango litzeke, eta ibilbidea handiko pelotaria da Beñat, hainbat Gipuzkoako txapelketa, Euskadiko txapelketa, ia dena irabazi du afizionatu munduan, eta guain bere motivazio nagusiena izango da ziur aski, eta hori nabaritu egiten da, ezta. Halaxe da bai, bi pelotak da baditu, errematean bukatuak, eta sakean berriz ere, erdira. Sotamanoz ez du eskuan sartu hor, abiedura hundion etortzen da pelota, eta eskuan ongi sartzen ez bada, gertatu zaiona gertatzeko arrisko handia izaten da. Pelotak hor pixua handia hartzen du, azkenen beti gora jotzeko horre boleaz eta errezago egin daitezke gauze, baina Sotamano askotan alde egiten du pelotak eta guan gontan hori pasatzaio. Piskat arkaitzeko ondo menperatzen du efekto puntu bat bezala sartzen dio, zeharka sartzen du besoa, baina guan gontan ezin izan du suketatu. Partidu asko ere jokatzen dituzte hauek, gaurko protagonista guzti bezala eta eskuak ere zaindu egin behar, eta Sotamanoa badakigu beti dela, kolpe bortitzagoa ematen diola eskuari. 5 eta 4 aurretik, Murua eta Bernaola. Orain honetan luzeegi, sake bikaina zen, baina luzeegi. Beste aukera bat izango dual ere Beasaindarrak. Hemen ere baduzu non hautatua, Iraitz, pelotariak ez zaizkigu falta. Ez, hasteko aurre selekzioa egiten lanak izan genituen txapelketan zen sartu, eta hor, pelotari multzo handia daukagu, zorionez, eta batzuk aukeratu behar izan genituen, txapelketan aitzeki hartu eta pixkate selekzioi egiteko erabili genuen, eta hemendik ere, buruz buru esan bezala, pauso berak markatuko ditugu, ez, baina txapelketa izan, pixkaten lehenengo selkapentxo bat egin eta txapelketak ze erakusten digun aztertzeko, eta ondaren bikainera Beñat. Oso ongi Beñat azketa berriz ere 3. badu txokoan utzita Murua zabalera joaten da eta Garmendiari ez dio denborarik eman eta oso ondo.
Azketak, 3. errematea ja da txokoan egina eta 6 eta 4 aurretik. Azketa eta Bernola. Konfiantza emango diola iritsi zait bainateka. Azken errematetan asmatzeak, gade pixkat askatu egingo du eta ikusko dugu. Eta Iraitz, esan dugu, uztaila hasierarako edo egon daitezkela izenak mai gainean, zenbat pelotari eramateko asmoa duzue, zenbat pelotari joan behar dute protokoloari lotuta, modalitate bakoitzean. Bai, protokoloari lotuta azkenean 2 pelotari dauzkagu, buruz-buru joango dienak, azkenean 2 pelotari horiekin, gero partiduan ere aldaketak egin ditzakegu, da nahiz bat hasi gero bestea sartu dezakegu, pixkaten aldatzen da guretzako, hemen ez dagolako itxurarik, baina nazioarteeran jokatzean oso ohikoa da horie, eta binaka berriz 4 pelotari emango ditugu, orduan 2 bikote eta 2 buruz-buruko esango dugu. Eta aurretik jakiten da nor izango den titularra nor ordezkoa edo ez, han partiaren arabera eta erabakitzen da edo nola izaten da? Bai, normalean han erabakitzen da, gero aste batean azkenean 3-4 partida jokatu behar dira, orduan dena jokatzea pixkatzeatu, lankarga ere ez zehatzeko eskuak eta azkenean 2 egunez behin edo jokatu behar izaten da, eta hor fresko bukaerara iristeko ondo aukeratu beharra dago, eta saiatzea pixkat hor denek jokatzea, eta batez ere ondo iristeko azken helburu hortara txapela lortzea. Halaxe da bai, atzo galdetzen nion erkiari eta zema zesta eramaten dira halako mundial batera eta galdera ona esatzian ez daugatela ideiarik ere. Eta hauek ere izango dituzte, zenbat zapatila pare eraman eta burua usteak izango dira, baina ongi etorria izango dira burua uste guzti horiek. Eta gehiago guretzat dena berria dela kontutan hartuta, ez? Horretik lehenengo aldia da eta ikusiko dugu. Gero ez daztu behar, hauek ez direla hemen bizi eta bakoitzak batzuk ikasten ariko dira, besteak lanean eta kontu horiek denak ere moldatu behar izango dira, egokitu, baina federazioa lanean ari da horretan ere. Osongi, Murua defentsan, aurrera egin du orain, pasatzen utzi pilotari, Garmendiak, ez du gozatu, Sotamano, Azketa, Zabalera, propio, ongi Garmendia, atzera Ingeruk, beste aukera bat, atzera, Bernaola, Bizkarra erakusten orain. Ongi Beñat. Muruak sartzeko agindu dio, Garmendiak, osongi atzera. Goleaz orain Gaztea. Sotamanoaren bila, bi pareta, bikaina, eraman, airez, txokoan utzi nahi baina bere burua saldu du. Eta Ingeru Bernaola berari bota dio, beste aukera bat, Azketa sartuko da jokoan. Nasi xamarra eta haze errematea, bere burua saldu du hor, baina pelotakalarik zailenean nola bukatu duen Gazte hauek hau daukate Iraitz, aukera dagoenean asmatu ez, eta gero egoera komplikatzen denean tantoa bukatzeko gaitasuna. Bai, orain atzerak egin du jaia errematea, ikusiko dugu baina, pausak atzerak egiten ari zen, eta alare ze ondo bihurritu egin, indarra handia behar da, eta dena ondo egin beharra dago hor sartzeko ez. Horrez egia da Binatek ere ez du asmatu, hor pixkaten biak jundie pelotarena, eta gero pelotazo kaskar xamarra jo du, eta bete-beteko jokoa joa. Bai. Gauza polita askoak eta detaile polita ikusten ari gara, zenbat pelota daude Saskian? Saskian hiru pelota daude, lehen Nazion Ligan jokatu genuenean 3 pelota zeuden, eta erabaki genuen modu horretan jokatzea eta ahalik eta gehiena joko errealera hurbiltzea eta zentzu horretan agian guretzat 4 ohikoa da, pelotak jaitsi egiten diela kontutan hartuta askotan, baina egokiena nola jokatuko duten gero hori zehatzea dela, hori betetzea dela. Eta hemen pumparen pelotak nahi zerate jokatzen munduko txapelketan, ez dakigu oraindik. Zehaztu gabe dago, baina Nazion Liga pelota hauekin jokatu zen, pumparen pelotakin jokatu duen, eta guk espero dugu horiekin jokatzea. Bai, hau baita ohikoena behintzat, gero badira, beste Zulaikak eta Zerbino, baina ohikoena hauekin jokatzea da, bai hemen behintzat. Horreta haude ohituta eta pelotariak nahi duen pelota hau da goian da biztenak eta... Esan nuke ikuskizun gehien eskaintzen duen pelota ere hau dela. Osongi Murua ezkerrez, hor gaitasun eta ahala handia dauka Iraitz, defentsan. Bai, hor dena besoa
zabal egin da dena menperatzen dugu eta bueno, defentsan nabaritzen zaiola, ez, gero sasoi hori eta kantxan ibiltzeko, ez da geldirik egoten. Eta ez du, aipatu ze irakasle izan dituen pelota eskolan asko izango zituen, baina horietako bat Iñaki Artola, gaur arratsaldean protagonista izango dugun pelotaria, Iñaki Artola ibiltzen baita, gazte egin ere. Bai, ziur Iñakikin ere entrenatu duela eta hau ere atxaldean ez dakit bertaratuko da, baina urruti gabe horribiliko da bintzat. Atsedena eskatu dute gorriek 7 eta 5 izan dituzte Bizpahiru aukera partida berdintzeko, baina ez dute berdintzerik lortzen eta pixkanaka 10. tantora hurbiltzen ari dira berdeak. Kamisetak ere politia askoak iraitz detaileak dira, baina federazioak asmatu du horretan ere. Oso kamiseta erakargarriak dira kalean ibiltzeko ere. Bai, kamisetak oso politia da, berdoz jokatzeak ere nik uste oso irudi politia ematen dula, gorri berde txuri galtzekin nola osatzen duten. Hor badago histori bat horren atzean eta ez naiz gogoratzen zehazki zein den, baina garai batean ere hala jokatzen omen zuten, gorriz eta berdez, txuriz jokatzen hasi baino lehenago, Euskal Herriaren erakusgarri eta badago histori bat horren atzean. Nik ebentzun dut, gero urdin gorri hori Frantziar banderaren ezaugarritza eta koloreak horregatik sartu zela, baina nik uste oso ideia politia izan dutela hor. Federazioko ardudunek eta uste erabat asmatu dutela. Eta lehen Euskal Liga irabazten zuenari garai batean halako kamiseta berde bat jazten zitzaion turrean maillot horia edo giroan arroxa jazten den bezala, hemen berdea jazten omen zen eta federazioak burutan darabilki ideia hori berreskuratzea. Kamiseta oso politia dira, baina gorputzak ere bai. Izerritzen denean pegatu egiten dira kamisetak eta badakigu batzuk zer gertatzen den halakoetan. 7 eta 5. Eguardiko ordu batak eta laurden ditugu, giro ederra, Gernikan, eta lehen jokoa martxan daukagu. Aurrera bila joan da, pasatzen utzi Bernaola, ez du nahi aina gozatu. Armendia 7tik, ongi, eta txokotik txokora, ze bolea jo duen, Horre Miguel Capellan etortzen zait burura, iraitz, ura beti jartzen zen boleaz, eta ostiral gauetan beti partidak ematen zituen ETBek eta Capellan titin elkarren kontra izaten ziren, bata beti gantxoz jartzen zen eta bestea boleaz. Eta boleaz egia da gehiago kostatzen dela zuloak irekitzea, baina abiadura hori eman ezkero pelotari min egitea badago. Bai, boleaz beti pelota zuzenago datorrez, nik uste dut dela batez ere zaurrena, zuzenago eta hor beti aipatzen duguna kontrakantxan jartze hori zeiagoa da. Egia da gaur egun hormabikoa eta asko bilatzen dela eta horrek pixkat aldatu duela, boleak garrantzi gehiago hartzea. Eta uste beinatek aurreko tantoan bi bolea bi paretan jo ditula ikusi dugu eta orain txokoan arkaitzeke pauso bat eskubira eginda zegoen eta ondo aprobetxatu du. Murua jokoan sartu. Eta azkar zetorren pelota eta ez da oso ongi jarri Bernaola eta opari galanta orain aurkarientzako. Hor Murua ikusi dugu, gaitasuna baduela. Hor Aingeruk, ez da ohikoa Aingeruk pelota hori faiatzea. Egia da, arazo esentekin da bilela, eskuetako arazoakin, eskubiakin, ikuste zaio gaurretako askokin da bilela. Pelotaria oso pelotaria da eta bera ondo moldatzen da arazo guztietara normalean, gaitasun teknikoi baduela dago, baina eskubi hortan ikusten dugu freskotasuna falta dela eta nik uste tako gixagoekin da bilela jokatzen. Esperientzia badu selekzioarekin iraitz, Nazioen Ligan kantxaratu zen Unax Landaren ordez, bukaera txamarrean, eta pentsa, behin eta berriz aipatzen ari gera, pikze pixu duen Euskal Selekzio ordezkatzeak, Unax Landa bera ere oso urduri egon zen, egun horretan, debuta egin, eta 2026an bera da, portzentajez partidak gehien irabazi duen pelotaria profesionaletan. Eta ze maila ematen ari den, baina ze gaizki pasa zuen Euskal Selekzio ordezkatzen, beraz. Bai, oso urduri egon zen, beste pelotari asko pasa zaigun bezala,
Eta, bueno, behantzate berria zen, nik uste pixkanak ikasten joan dela hortan ere, baina bueno, bere maila hor dago ez. Begira, ze bolea azketak erama, nahikoa egin du. Atzera Bernaolak, sotamanaz jarriko da bainat. Ongi, efektuarekin lagunduta. Berriz ere bolea, eta hor bai, goiti bera ze indarra ematen dio, ze egokitasun daukan bolea jotzeko, eta partida hasieran gehiago kosta zaio, baina orain asko asmatzen, eta jada badara matza 5 bat tanto aurrean amaituak, Bai, eta diferentzia markatzen, ez bera sartzen danen ikusten da ritmo aldaketa nola egiten duen. Uste gaina, bueno, pelota exigenteak die, eta hauek uste bainatei lagundu egiten dietela, da hori eman egin beharra dago, hauek ez dira jarriz bakarrik jokatzeko pelotak, eta zentzu hortan uste bainatek oso ondo egiten nahi dela gauzek, pauso bat aurrera eginda, frontisetik gertu jokatzea lortzen ari da, eta hor oso arriskutsua da. 9-6 azken tantoaren bila, lehen joku honetan, bainat azketa eta Aingeru Bernaola elkar ere ongi hartzen dute, partida asko jokatutakoak, eta sakean bainat. Luze bainaz luzeegi. Aurrera bila joan da, ze ongi joaten den lehenengo kuadroraino bila. Boleaz Bernaola. Hor bai, goiti bera ongi, muruak, sotamano orain, dejada, zuloa bazegoen, baina ongi iritsi da Bernaola, eta ongi atzeratu du. Nor baino nor, bi atzelariak. Murua sartuko da jokuan, eskubiz. Pilatu egin zaio, aurrera bila, erori eginda pelota. Osongi eskatu du Bernaolak jokoa lasaituz. Ongi bainat. Murua orain. Hanketara. Baita azketak ere, eskatu, bainatek, atzeratu, ezkerretik ezkerrera. Ezkerrez Bernaola ere, oso ongi, goiko losa aprobetxatuz. Azketa ere ongi defentsan. Bila orain, pasatzen utzi pelotari. Ez du gozatu, Muruak aukerakoa, atzera, boleaz, sotamanoz. Atzera, Ikain, Garmendia. Muru airearen bila, sartu eginda, eta dejada bota nahi izan du, ez dut ongi ikusi iraitz, erasoari beste eraso batekin. Bai, askotan egiten duen jokaldia da, ez ondo iritsi da gaina, eta horren ikuste zabalera nahizula, dejada bota, ez du loa zegoen, baino egia da tanto da gorra zegoen, eta behar bizkatea eskoordinatu txamarri itxiko zen. Hor Muruari ikusten ari naizena pixko bat falta zaiola pausotxo bat aurrerago eta goragotik hartzea, ez da iraitz horre goi mailan eta ari naiz honen nahi buruz hor markatzen dira diferentzia. Goitik hartu eta pelota eskutatu egin behar dela. Bai, hor txapa bilatzei, ez? Bi txapa horiek bai, frontisekoa eta zabalekoa, ez? Nik uste hor dagoela klabea eta Arkaitzek puntu horitxe falta zaio, ez? Hor aurreraino joan, azken pauso hori egin, hor beinatek ondo egiten duena esan dugun lehen pauso hori bukaeraino iritsia, eta hori hartzen duenean, guandi pelotari hobea izango da, eta Bai, oso ona da, eta baina, hobetzeko tartea edukitzea ere, seinale bikaina da, ikusten da golpez eta iristen da mutile dela, eta oso gaztea da. Orain sake erdi-erdira nahita, eraman Aingeruk, aire bila dijoa. Ez zaio nahi bezala irten frontiserik, atzera Garmendia. Ez dago konforme bere uruarekin. Berriz ere aukerakoa. Txokotik txokora nahi zuen, baina zabaldu eginda pelota, azketak atzera eraman Garmendiak, berriz ere atzera ezkerra irez, boleaz, eraman behar seindarrak. Atzera Bernaolak, ezkerrez jarri da irez. Beste aukera bat Bernaolarentzat, ezkerrez jarri beharko du. Azketa boleaz, goiti bera, nahikoa egin du. Eskatu Garmendiak eta atzeratu. Bila doa Murua, pasatzen utzi. Boleaz, ibili egin behar Garmendiak.
Eta erori egin zaio, etzen galtzeko agian, baina abiadura bizian dator eta aurkaria asko behartzen du azketak. Ibiliarazi, metro asko, pelota postura txarrean jo behar eta hori kanpotik agian ez da ikusten, baino hala da. Bai, eta denbora murrizten ditu, ez? Hor airen sartzen danen, denbora murrizten ditu eta orduan beti daukazu itolarri sentsazio, ez? Eta askotan lehen Titin aipatu duzu eta Titinekin beti aipatzen genuen, ez? Alperrikako zema gantxoa jotzen zituen, baina partida amaieran ez ziela alperrikakoak, ez? Beti zen mine egiten zuten haiek, ez? Eta Beñatekin uste hori pasatzen dela, erritmo altu hori jartzen du eta zeinek jarraitzen didan. Halaxe da bai, gaitasuna du horretarako azketak. Pelotari handia, Zegamako Tartaloetxe klubaren izenean ari den pelotaria. Eta Zestauk garaipenik ez du lortu, baina aitari tokatu zaio, saria, korrespanago kamiseta bat eta saskia edo zer dira iraitz, baldakizu? Bai, uste dut 3 zenbaki ateratzen direla, 2 kamiseta eta saskia, eta Zestauk aurreko astean Lazkaon zestoa eman zuen eta gaurkoan kamiseta emango dela dirudi. Bueno, konforme egoteko moduan da. Gaurkoan kamiseta eta aurrekoan Zestauk zestoa eraman zuen etxera. Ederki. Pelotariek ere gurasoen beharra badute iraitze kilometroak egiteko eta Joanes oraindik oso gaztea da, gurasoekin ibiltzen da gehienean eta, bueno, gurasoak pozik edukitzea ere garrantzitsua da. Esan dugu, kamisetak oso politia direla eta salmentak oso arrakastatsu joan dira gainera. Gero eta jende gehiago ikusten da kalean Euskal Selezioko kamisetekin, kilometroetan eta han izan ginen saltzen eta oso arrakastatsu. Lehengoan herri urratsen izan nintzen eta han ume desente ikusi nituen Euskal Selezioko kamisetarekin eta ze pozgarria den hori. Eta zestoa berriz, Azpeiti aldera joango da. Jondeiela. Jateko moduko zestoa, dudari gabe. Bueno, lehenengo jokua erabaki da, azketak eta Bernaolak irabazi dute, eta bigarren jokua abiatzera dijoa Jaun Andreok. Muruak egingo du sakea, bai ala bai, derrigorrean irabazi beharra dute joku hau Gipuzkoarrek 3. jokora aukerekin iritsi nahi baldin badute behintzat. Bote ez dio nahi bezala eragin. Eraman Bernaolak, aire bila joan da. Zeo nahi bezala atera, azketak orain gantxoa. Aukerakoa, txokoa nahi zuen dejada eta etzen ideia txarra iretz, baina txapapera joan zaio. Bai, zailena egin du, zuloa ondo ireki du zabaldutakon, eta gero, kantxa guztia beratzat zuenean, ez du asmatu ez dejada horrekin. Azketak eta Garmendiak elkar oso ongi ezagutzen dute, orain ere herriartekoa jokatzen aritu dira, elkarrekin bikote osatuz eta azketak jakinda bota du dejada hori, baina ez du asmatu. Bat eta huts. Lehen aipatzen genuen modan dagoen sakea dela buruz buru, lauterdi bostorretan baztertzea eta binaka berriz gero eta gehiago saiatzen dira aurrelariari aireak kentzen eta batez ere azketa balima dago kontra, iraitz hobe da atzelariak errestatzea. Bai, hor pelotan evoluzioa aipatu duguna, ez gaur egun horren bostetiken eta airez iaia abantaia lortzeko gai die, lehen, airez errestatzea. Zerbait badago, zeuren bat. Bai. Lehen esaten eginena, ez lehen airez errestatzea bakarrik nahikoa zen, hau da berdean jartzea esaten duguna, ez, eta gaur egun berriz, erasorako aukera baia pelotazo bera, ez. Orduan, pixkat zazpia bilatu, profesionaletan aurrea esago, baina pixkat aurreari kendu aretarekin eta atzean ikusita gaina ze pixu hartzen duen pelotak, ez. Eta hor koskaren bat jodu, aspaldian modan dauzko koskak, atzo ere ez dakit ikusi duzu niretzen Iker Larrazabalek
buruko ederra hartu zuen Gizara joak, koska baten erruz, eta Kaskarreko politia bai, partida hasteko. bai, hemen zorionez ez du inor jo, baina tantoa galdu dute gorriek, eta orain berriz, lehen aipatzen genuena, sakeari erantzun ja eramateakin konformatzez, eta bukatzera joan da, eta kanpora alde egin dio pelota honek, pelota hori Muruari. Bi eta bat, berdeak aurretik. Ez dela tanto izango zen, baina arriskuak hartzeak horixe dakar. Azketa sakean, Sotamanoz orain, Muruak, eta hau ere gora, eta bai lehen eta bain orain ikusi da gaitasuna ikeragarria duela, baina bi tanto galdu eta hortxe ondaiteke aldea. Bai, lehen Joanesekin aipatu dugu pixkatez, partiduko momentu batzutan, akats txiki horiek handi bihurtu daitezkenak, eta gaztetasunan zea diala iruditzen zaitez, baina berdek oso gutxi egin da, zuloan hor jodulako pelotak, eta horrekin tantoa lortuta guan, abantoiatxoa lortu duteia, gauza gutxi egin da, ez? Bueno, horiek dira partiduko momentuak, eta amarrera dala kontutan hartuta, bi tantokoa diferentziatxoa ikusten da. Hiru eta bat aurretik azketa sakean. Berriz ere, ezkerra irez, hau bai eraman du, baina aukerako azketak eraman Murua, oso ongi zuzenean joan da eta eskerrak horri. Golea bikaina izan da hori, eraman Garmendia nahikoa egin du, hori ere zaila du, hori ere eraman. Atzera, orain Muruak sartu beharko du jokuan defentsan, eraman, azketa aurreratu pasatzen utzi, Bernalak albotik jo behar izan du, eraman Garmendiak. Defentsan oso ongi gorriak, tantoari eusten. Orain atzerak etorri behar Garmendiak, eta eraman. Azketa boleaz. Txokora. Hanketara, eraman Muruak. Oso ongi Garmendia. Ederra da pilotak ara odiri, ederra, eraman. Ez du gozatu. Eta ara nola mandioan, hankazpitik. Hor ere ze gaitasun Muruak. Honek bote lasterrean eta hori ezin defentsa bikaina erakutsi dute. Muruak ere nola eraman duen ikusgarria izan da. Eta tanto azkenean, azketa eta Bernaolaren aldea. Bai, eta errekurtsoa izan da, beste aukera gutxi zituen, hemen ikusi aso azkar etorri zaio gaina, eta bote lasterrean gainera. Zoragarri izan da. Kanpotik errez ikusten da, baina hori egitea zaila da, Bote lasterrean jotzea bera oso zaila da, eta hankazpetik zer esanik ez. Pelotari begiratu ere egin gabe, denborak nurtu behar, eta eraman du Muruak, baina lehen geniona detalle politikoai, baina tanto estek egin. Eta gerrimo izugarria jartzen baitu hor aurrean, jokoa askoan hasten du, aurlari eta atzelari denak nahasten ditu, eta parteko distirarik erakustez badu ere erremateetan, oso eraginkorra da, oso eraginkorra. Distira hori erakutsi izan balu profesionaletan egon gauzen iraitz. Bai, hori da, nik uste gaina igual beranduxago etorretako pelotari ere izan dela, heldutasun batekin egin du bere jokoak gora, eta ez dut esango bere hobenean dagoenik nahiz ausartzen esatea, baina azken urteetan bere ibilbideko onenak diela esango nuke, ez? Eta ja, 30 urtetik gora eta pelotari heldu bat, bai. 84koa dela esango nuke, bai, iratzen dut 84koa da, 31 urte beraz, eginak edo egin beharrak, eta adinik onena horixe izaten da. 31 eskutik edukitzea nahi duzuna egiteko, eta pelotan ere. Sakean, 5 eta 1, alde politia dute. Sotamanoz, oso ongi orain, Murua. Berritzere Sotamanoaren bila, erori eginda pelota, eraman Garmendiak. Zabalera etorri eta bildu. Hortxe du aukera, eman dio, bikaina. Orain aukerakoa Muruak, atzera, bolea sartuko da azketa eta eraman bakarrik ez, jokoa lasaitu ere bai.
Hor ikusten dugu, azketak dantzan jartzen ditu biak. Bai, ez diuzten, ez? Itxolarri hortan jokatzen, ritmoa beak markatu nahi du, eta Hora, bipareta, eraman, atzera, muruari da gauza ederraskoak erakusten baina ezin tantoa bukatu. bai, eta nik uste gero Aingeruk ere presio handia sartzen dula aurrera duta jokatzen du Aingeruk, eta Azketa berriz bukatu oso ongi asko jokatzen ari da Azketa, Bernaolak ongi lagundurik, baina defentsan aritu behar duenean ongi, eta gero bukatzen ere, batez ere hor txokoan, oso ongi Azketa. Bai, nik uste ligaskako partidutan, sailkapenak presio horrekin iritze zait, bero urai jarritako presio horrekin, gehiago, ez dut horren fin ikusten, ez tantoa bukatzen eta gehiago kosta zaio urduriago ikusi ez, baina gaur lehenengo jokoak ere patxarra hori eman diola, eta orain bigarren joko oso bat egitea. Bere bertsiorik onena, edo onenetako azaltzen behintzat iraitz, gaur da finalerdi bat, arratsaldean bestea, bibikoteak, jokatuko dute bibikote irabazleek finala, gaur irabazi bezala ezta. Ze ipatu dugu nola jokatu duten, eta, ikusiko dugu hurrengo astean, erabakiko da aste honetan zehar. Baina, pelotaria behintzat, gaurko irabazleak izango dira, eta Azketak eta Bernaolak gertu dute Zumarragarako sailkapena. Zumarragan izango bai gara, datorren igande goizez. Nesken finala izango dugu. Arrizabalaga bertan izango da. Eta gero buruzuruko finala gizonezkoetan, Irribarria bertan izango da, eta Azketa eta Bernaola ere bertan izatetik oso gertu daude. Azketa Beasaindarra, Zumarragatik oso kilometroa gutxiren buruan dago Beasain. Festak igaro berri dira Beasaine, baina Azketari ez zaio askorik antzematen. Sei eta bat marka joan. Ziurrenik gizonezkoetan iraitz Espainia izango da Euskal Selekzioaren aurkari nagusia munduko txapelketan. Ziurrenik ez, seguru. Bai. Badakigu, Mexikarrak eta Nazioen Ligan eta ikusi genitun, eta aurkari arriskutsuak diela badakigu, baina aurkari gorrenak Espainiarrak izango dira iritze zaigu. Ezagutzen ditugu, hemen zirkuitoan, hemen inguruan ibiltzen dien pelotariak dira gehienak, eta uste bete-beteko partiduak direla, eta behar duen bezala, munduko txapeldun gehatzeko, gauzako oso ondo egin beharko dira, eta ondo prestatuta iristea eta gu gurea ondo egitera. Horixe da, helburua, ondo egitea norberen lanak, eta gero emaitzak etorriko dira. Orain ere, gantxo ederra jodu, kanpora gantxo ederra jodu muruak esaten ari nintzen, Azketak ondo defenditu du, berak erasoan hasteko aukera izan du orain, eta propio jotako izan da, zabalera, ala iruditu zait, bikaina zen, Zorar egin ditu ez, eta denak ez ustean harrapatu ditu gaina, eta hortzegon zuloa gaina, bi gorrien salduta geratu dira, baina, errezatu beste aukerarik ez zuten gorriek, eta kanpoan izan da bai, pelotaka da hori, baina ze ondo ikusi duen zuloa Azketak eta konfiantza zago mutila. Bai, orain ere defentsan hasi da tanton zehar, gantxo bat defendatzen, eta bere aldera ekarri du, bere boleakin, eta jokoan astuz, eta bai, esaten nahi gana, markatzen ari da pixkat, bere ritmoan partidua ekarri du, eta gorriek guain beste rekurso batzuk erakusten dituzten, honei buelta emateko. Sakea, ezker hormaz lagundurik, Azketari kentzea baitu lehentasuna muruak. Aukerakoa, biterritik, atzera ezkerrez. Bernaolak, eraman eta kendu, eta baztertu. Azketa sartuko da jokoan. Atzera, gozo, hortan ere badaki, botez. Ez du gozatu Aingeruk. Defentsan ongi. Horrein gero lauean geratzen da, azkenean rekurso handia ditu, boleaz eta jotzeko, eta konfiantza handia du bere buruarekin hor. Bai, oso inungo arazorik. Oso pelotaria da, eta esango nuke biatzelari hauen ezaugarri bada, ez dute hausiko, baina gutxitan harrapatuko dituzte tokizkanpo,
Eta defentsan eroso sentitzen dienak. Bai, hori da. Bai, eta tantoa luzatu, partidua luzatu, bueno, bere jokoak askotan gora egiten du, baina partidua gogortzen da neurrian. Ez dugu esan, baina Garmendia profesionaletan aritutakoa da, eta horrek beste plus bat ere ematen dio norberari. Bai, nik uste Garmendian aipagarria dela, eta bueno, eredua dela esango nuke, ez? Hor goien hon eta alare gero afizionatu mundura jetxi eta Ilusioari usten diona. Ilusio eta grina ikustekoa da, ez? Orainik eta nola prestatzen duen partidu bakoitza, nola aste bakoitza bere prestaketak zetxukun egiten dituen gauzak, uste eredua dela zentzu hortan. Pelotari guztia gaintzat hartuta, profesionalak, afizionatuak eta bar, agian izango da urtearen buruan partidu gehien jokatzen duen pelotaria. Bai, baliteke. Eta hortarako ondo zaindu beharra dago dena. Begira, ze gantxo ederra jo duen, hor bai, iraitz, gaitasuna dauka. Agian atzetik aurrera joan eta anguloa bilatzea gehiago kostatzen zaio, baina indarra badauka eta pesamotur horrek funtzionatzen badu erne. Bai, ikusten. Normalean pelota oso bizibiltzen du, postura guztietan hoi da bere zaurria, bizitasun hori dauka, txispa hori dauka, eta hoi bihurritzea ematzen baldin badu, kolpe horiek, uste dut, pauso handi bat emango duela. Hiru eta 6, azken bitantoak gorri, behintzat bizirik jarraitzen dute. Eta emozio pixka bat nahi genuke, gogoratu ezagun, lehen jokua berde irabazi dutela. Sakean murua, ezker horma hundiarekin berriz ere. Bilado. Ez du bat ere guretzatu. Beste aukera bat hor. Osongi aingeru. Gantxo azketak, bildu muruak. Txokote txokora hau ezinezkoa izango da, efektua eman dio. Iruterrira atera da pelota eta errematean osongi azketa. Bai, Arkaitzek nik uste aukera mandiola, gehiago egiteko pelota zuen, eta gainera, baina barruan sartuta zeon, bin barruan zeon, eta eskura mandio, eta maila hontako pelotariak hor normalean ez du barkatzen. 7 eta 3 tantora besterik ez dute garaipena. Gernikako Santanabe pilotalekuan gaude. Bakearen hiria hortxe ikusten duzu, Gernika historikoki baitugu herri berezia Euskal Herrian, Gernikako arbola hemen dugu, eta frontoia ere bai. Bizi-bizi sakean, osongi Garmendia gerriarekin lagundurik. Atzera Bernolak, eman dio oraingo honetan, bederatzian baztertu nahikoa egin du, Garmendiak beste aukera bat Bernolarentzat. Orain, bien tartera jona izan du, barruan da. Kaso muruak sartu beharra dauka orain, iraitz gehiago arriskatu kale edo bale jokatu edo ze iruditzen zaizu? Bai, nik uste hortiken barra daukela, ez? Atzean ikusten da, biek ere ez dutela hausten eta pixkat partidua aldatzeko gaitasun hori Arkaitze daukela esango nuke. Orain arteko bederari eutxita ikusten da, ezin dutela irabazi behintzat eta arriskatu beharra dauka, bai, kale edo bale, hortxe beste aukera bat, pasatzen utzi pelotari, Garmendiak, atzera, azketa boleaz, ongi Garmendia. Txokora, boleaz orain, atzera, ongi murua, tikitaka politean. Ongi eskatu Bernolak eta atzeratu. Ongi aingeru. Oso pelota gutxi galtzen Bernaola. Oso gutxi. Bai, eta beti ondo jarrita, bainatei da ustez konfiantza ondia mateiola horrek, ez? Badakizu beti hor dagoela, eta
Eta azkenean berak bukatu. Azkenean berak bukatu. Tanto ona bainate berriro, berak ireki zuloa eta Bikote ona osatzen ari dira, elkar oso ongi hartzen eta gehitzen, bat eta bat 3 bihurtzen ari dira berdeak. Hemen ikusiko dugu, tantoa landu, hor jakingo zuen ziurrenik Beñat Garmendia etzela jetxiko, eta txokoan zein ongi bukatu duen Beñat azketak. pelotak ja pixkaten jetxi dira eta uste atzetik entzeko ja zeltasun gehiago dituztela eta horren zulo gehiago daudela esango dugu. Nagaritzen da bai, pelotak ere pixka bat gastatu direla. Eta bi tanto besterik ez dituzte falta berdeek. Partida irabazten. Azketa, sakean, Sotamanoz oso ongi murua. Sotamanoz berriz ere, eskuetako arazorik ez du, mutilak. Ongi Bernaola. Ipar eta orain, berriz ere boleaz. Oso nekagarria da atzerari bat entzat, orain ere bi pelotazo kontrakantxatik, gero barrura. 5 bolea dara, 4 bolea segidan eta orain Sotamanoz. Orain pasatzen utzi, baina itogarria da, errimo itogarria hartzen du. Oso deserosoa. Aurka jokatzeko ez da bat ere erresa, eta bikote jokatzeko berriz aproposa asko laguntzen baitu. Guk ez dugu hemen ETB-ren baliabiderik, baina pelotakadak neurtu ezkero gehiena azketak joko zituen seguru. Zerreztu bai. Etxian jokatzen, murua. Bernaola ere gainean ordea eta eman egiten dio honek ere. Deja txokora ongi. Ongi baztertu du eta hor ikusten dugu, murua makurtuta. Pelotak asko jo behar dira azketaren kontra segundu gutxian. Denak deseroso. Eta orain honetan ez du asmatu azketak, baina ze ritmo itogarria jartzen duen. Bai, eta ikusten da ez momentuz berak nahi duen erritmora jokatzen nahi dela, da bera markatzen du, noiz abiadura aldatu, noiz zehatu, eta nik uste dut abantaila handia dela, ez? Eta hoxe, bai, gorriak alegintzen nahi die, baina momentuz behan ekimena hartzen kostatzen ari zaie. Baina gian igual, pelota aldatu edo zerbait pentsatu beharko lukete iritze zait, nun baitetiken partidun biludia aldatzeko. Pentsatzea erresa da, iraitz, baino badakigu, egitea zaila. Eta bai, oraintxe egin beharra daukate. Hirugarren jokora bizirik ailegatu nahi badute behintzat. Nekea ere bai igartzen esan digute pelotari beroa dagoela. Euskal Herri osoan egun hauetan sekulako beroak egin ditu eta egia da azken 2 egunetan freskatu dela pixka bat, baina pelotaleku barruetan beroa sartuta dago. Eta sufritzen fisikoki ere pelotaria. Sakea motz-motzean. Txokoan utzi du ezker boleaz, ordea ingeru. Joko nahasia. Zait propio egindago izan den edo ez, baina azketa horra ere iritsi eginda. Eta jokoa lasaitzea lortu dute berdeek. Defentsa onari esker. Berriz ere murua aurrera bila, pasatzen utzi. Atzera Garmendiak, Sotamanoz Bernaola. Bien tartera orain, Garmendiak. Ongi, behasa indarra. Baita Bernaola ere, oso ongi. Murua, atzeraka etorri eta moztu, bizi-bizi. Ongi Garmendia, goiko losa aprobetxatuz. Deja da zabalera zaila zen, ez ustean harrapatu gaitu guztiok, baita azketa ere gainean izan ezkero ederra izango zen, baina arreskoa handiak hartuta eta bera alde egin dio, hala ere, saiatu beharra dauka.
Bai, ikusten da Arkaitzek ez, saiatzen ari da, behan partidena jartzen ari da, baina momentuz ez du lortzen ez, Piskat ekimena beha ekartzea eta partidun erritmoa markatzea ez, Piskat desesperazio puntu batekin nik uste dejada izan dela ez. Alaxe da bai, eta 9-4 aurretik, Azketa eta Bernaola, eta ematen du ja, Zumarragarako sailkapena lortuko dutela, han izango direla, gaur 8 Zumarragako beloki pilotalekuan, eta gu ere han izango gara, nola ez? ETB bat on katean eskainiko baitugu finala. Azken tantoaren bila, Beñat Azketa txalo artean, lauan bote egin, bizi-bizi, ezker hormaz lagundurik, Beñat Garmendiak ezkerrez, bikain erantzun. Goleaz Azketa, goiti bera. Osongi, hor gaitasuna handia behar da, horrela urruntzeko pelota, eta muruak badauka hori. Beñat Garmendia, gozatu gabe, eskatu Bernaolak, bildu. Aingeru, ezkerrez, bostetik, atzeratu. Aurrera joan da bila, ongi atzeratu du Sotamanoz. Hori, itzen da pelotak ere jetxidirik daudela ja da, lan egin behar da orain tanto egiteko. Osongi Bernaola, gaur gozatzen ere bai Iraitz, eskubiz eta nahiko ongi gozatzen. Bai, nik partidu hasiera baino hobeto eta dena ikusten dut ez, uste dut eskubiak inoain egokiagoa idala. Ikusi noaino iritsi da, Eta eraman duen. Ez zegoen dejada hori hobeto egiterik, horre eraman Azketak nahiko egin du, dejada txokoan, eta tanto, baina ze arrisku hartu behar izan dituen muruak, tanto egiteko, ze defentsa daukaten Berdek, eta muruak ere oso ongi bukatu du tantoa, Bai, txaparetzan urruti azkeneko hortan, ikusi, ez? 3 pelotazo joarra izan dituen, ez? Horri ere marran jarri du eta hau... Bikaina izan da, Zoragarria izan da, bai, ezkerrez. Ze politia dejada hori muruarena, eta bueno, ez naiz eta partida irabaziez, tanto politia egiten badira, aho zapore hobea uzten du porrot batek ere. Bai, eta Arkaitzek ere lehen gantxo izugarri bat ikusi dugu, baina ezkerrekin botez egindako hau, eta ikuste zaio, zer rekurtsuak ditun, zer erraztasunak ditun momentu askotan tantoa bukatzeko, eta bueno, uste detaile oso politiak guztien nahi dela partidu honetan. 5 eta 9, oraindik ez dute azken hitza esan, halere, buelta handiagoak ikusi izan ditugu pelotan, eta beste kiroletan ere bai. Eta azken tantoraino borrokatu beharra dago. Murua sakean. Lauan botegi, luze egi, ze erraztasun daukaten pasa egiteko ere Iraitz. Bai, hor ikusten da ez, gaitasuna pelotari hauena ez, gauza zaienak errexe egiten dituzte eta bueno, sakea hartzen dutenen, bueno, zertarako gai dien. Bigarren aukera muruarentzat. Eraman, Bernaolak etzen erresa baina, murua botez jarri da, atzera, ezkerra irez bostetik. Eraman, Bernaolak, Cecilio bazen, Cecilio Balgainon, piskatura gogorarazten digu, ez hainbeste baino. Dejada, txokoti zabalera, dejadarekin erantzun, Azketak, sartu egin da hor, aurreratu eta bote lasterrean ezin Eraman. Garmendiak eta azkenean bukatu da partida 10-5, bigarren joko hau ere Azketa eta Bernaolaren alde. Partida politia ikusi dugu, borrokatua. Eta nagusi izan dira eta ondo merezita irabazi dute Azketak eta Bernaolak Iraitz. Bai, nik uste, markailuak erakusten dutela, ez? Piskate ondan diferentzia, esan nuke, berden erritmora jokatu dela partida. Eta zentzu hortan, merezita, Zumarrako final hortan egoteko, txartela irabazi dute. Han izango gara gu ere,
Eta zu arratsaldean Zeanurin izango zera, han ere gizonezkoetan bi final erdi eder ikusiko ditugu Iraitz. Bai, nik uste jaialdi oso polit bat daukela hande, ikusten da hemen nola ospatu duten eta presio puntu horrekin nola jokatzen nahi dien, eta han ere iruditzen zait, gogo zungo dira pelotari guztik, eta ea partidu on batzuk ikusten ditugun, eta honenak irazi dezala. Zleak gurekin, Beñat eta Aingeru, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, izarri pixkat bota dezue, ez dakit uste baino errezago irabazi dezuen, edo ez, lana eginda bintzat, bai. Bai, nik uste lana asko imar izan dudula, igual 10 zazpi 10 bost ematen do errez zibili gala, baina gizon izarritu bota deu bero itxentzon, tanto gorrak eta gure aldea eroi eta guztua, oso guztua. Bikote bezala ondo funtzionatu dezue, Aingeru, bat gehi bat, 3 egin dezue. Bai ez, ja partiu batzu jokatuteko guz batera, eta azkenien ja ezagutitzen gara, eta bai, gaur oso guzture ibili gara, bai. Beñat, errimo itxogarria jartzen dezu bolearekin alde uzitara, eta gaur tantoa bukatzen ere oso fin. Bai, batzuan nire itxotzen naiz ritmo hortan, baina bai, hor txokon batez gantxokin enaiz batea bile, bakit kontrario zabalen eoten diela, da, hoize, txokon uzten nik uste tanto egin aurrin dituala, boleakin beste batzuk eta guztua. Bio garitu zineten Nazioen Ligan, han izan ginen zuek ikusten, Nazioen Ligan jogatzea bat da, Argentinan jogatzea latza litzateke, Bai, azkenien ilusio handiz da Argentina joete, Euskadi representete lehenengoz, eta izango zen, hori bat izango zen jokatzi Argentina. Momentuz ez gehiago Argentina norri izango den, Zumarragan biok izango zeratela, bai. Eta, etxetik gertu, final polit bat, atorren igandean, egun berezia, baina. Bai, danok eunai gendun eune, txetik gertu eta, disfrutatzeko eune espero izatea. Guerean izango gara, eskerrik asko bioi eta hurrengo astera arte. Bai, eskerrik asko. Hortxe Beñaten eta Aingeruren hitzak, guerean izango gara, esan bezala, ETV bat on katean eskainiko dizkizuegu finalak, eta Iraitz zuerean izango zara, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik, plazer bat izan da, eta hurrengo igandera arte. Bai, berdin. ETV da asko zerrisa, publikoko zen elkarrizketan zizkia, hemen asko zaila.